Arratsaldeon, pelota zale ongi etorriak Antigora. Antigoko pelota txapelketaia bere azkenetan daukagu. 75. edizioan. Oraintxe hasi ginen eta oraintxe bukatzera doa. Gaur azkenengo finalerdiak eta datorren larunbatean ez dakite eguraldiarekin zer laguntza izango dugun, momentu txarra dagoelako iragarria, baina datorren larunbatean finalak. Atzo jokatu ziren 3 finalerdiak, bai emakumezkoenak, gizonezkoen promesa mailakoak, gizonezkoen elitekoa, eta gaur falta zaizkigunak dira. Gurekin komentarista lanetarako pelotaz asko dakien lagun bat, Ane Arteaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pelotari izandakoa, pelotari dena, baina oraintxe denbora asko ez dela, bere bikotekidearekin, Julen San Miguelekin, umea izan zuten, Mara, zer dago Mara? Oso ondo, baina beste etapa baten murgilduta gaude, baina zoragarri. Leko kanimen ikusi nuen Julenekin, ama ikusten ez oso ondo dagoela. Bai, eta aita eta alabare alaxe daude. Eta gure pelotazaleek ondo dakite, zuen aita, Jamari Arteaga, pelotaria izan zela, artista bat, eta orduan, Maradonaren antza zeukan, ginean da posturatan da Maradona asko deitzen genion, da esaten zen iran, hori dela eta Marari izena, aitagatik. Hoi da, horti dator gure alaba Maran izena. Frontoita etorri eta denak aitai Mara eta Mara deitzei eta hortikan gure interesa eta... Zazuk, ustora. Oso. Bueno, Ane, ez dakit atzoko partiduak ikusteko aukerarik izan zenuen, atzo emakumezko lehenengo finalerdia izan genuen, Leire Garaik eta Andre Kapillanek irabazitakoa. Mirian Arraiza eta Nora Mendizabalen kontra, 27-18, bai, ez duen aukerek izan ikusteko. Bai, emaitza ikusi laburpenare bai, baina aurkari gogorrak izango ditue. Gaurko tokatzaizu, eta ondo zagoza dituzun pelotari dauzkago. Amai Aldai Dimarra 23 urte, Uxio Zez Oñaterra 17 urterekin, Olatza Agirrezabalaga urte daramatzan aia mundu hontan, Garnikarra 27 urte, eta Antzuolako Leire Galeano 16 urterekin. Zu paletan gehiago ibili arren, pelotariak ondo zagoza dituzuan, Bai, labak ez ditut ondo, eta aurrian dazkagu bi izarra hundi gaur egungoak, eta atzian bi neska oso gazte, eta ikusi ber nola kudeatzeuen bere presioa, eta ze pasatzean. Epaileak azkenengo partidetan sarritan dauzkagunak, Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena, gaur beste egunen baino lehixiago ekin diote aurkezpenari, besteak beste atzo erabat berandutu zaigulako, batetik Oian Etxebarrik hartutako kolpea min hartu zuen, bestetik gero azkenengo partidan argiare joan zen eta 3 ordu terdi luzez izan ginen hemen eta gaur hori dela eta hori ekiditeko, bueno, ez dakit horrekin ekingo den, ze atzo 3 partida luzea joan ziren, gaur badazpada, pixkatxo bat lehixiago ekingo zaion. Inork ez da minartu bentzat. Ez, sekula ez. Paretaz ere ez. Ez. Frontoiarra eta gustateko litzaiake, baino. Atzo Miguel Kapillan genuen hemen, bere garaian profesional izan doka, bere labak Andrea jokatzen zuelako eta lehenengo goza esan zuen. Ze pena mintzez duela jokatu. Batez ere bat aurrelaria izan da. Hoxe. Kantxa normalia baino zabalagoa da eta aurrelari geanontzak Atzelariak defenditzearekin nahiko lan badu eta aurrelariak askotan aukerako pelota. Hori da. Bueno, arloja martxa jartzerakoaz. Eta egun hauetan ikusentzule guztioi, bialtzen dizugu noar berdina. Lasai komentatu, zerbait komentatzeko hori baldin badaukazue. Nun zaudeten, edo ze espero zuen partido ondatik, edo... Nahi duzu bera. Bueno, abadi joan norketa astera, 6:29 minutu irenean, lehen osakea Olatza Agirrezabalagak. Laugarren kuadrotik 3 gainditu beharra dago, sake atera, ezkerrez Osesek erantzun, txokoan Agirrezabalagak, ez jaso Aldaik, eta lehenengo tanta ordientzat. Agirrezabalagak Galeano irabazten batetan. Bai, defenditzeko pelotazio amaia, baina hasiera da, zentratzean, partidu sartzean, eta partidu poligatiko zen. Olatz, sake ateratzera. Eskarmentu honiko pelotaria. Horda Garnikarra. Zabalean bota egin. Sakeak gertatu. Ezkerrez oso ondo. Zabalena moztu
Arrizabalagak, ezkerrez Galeano, ezkerrez Osez, ezkerrez Arrizabalaga, atzeraka korrika Osez, eman eskubinez, ezkerrez atzera Arrizabalagak, berari da momentu hemen dominatzen, Zabalera moztu, tanto. Ederrane. Bai. Amaiek egindako, Olatzek egindako tanta barkatu, bieta gutxi. Olatzek musika jota bestiak dantzan ibili dira. Bera da hemen, beste engandik pizkotxo bat goraxiago daukagun, Bai, momentu honetan ikusi dut baietz. Amaia aldaire bai hortxe dago, baina Olatzek badu beste serenitate bat eta puntuxio bat gorago dago. Olatz, zaken, Arrizabalaga, atera du. Ezkerrez Osezek, ondo erantzun. Galeano, Enzolarra. Ezkerrez Aldai. Ezkerrez Galeano. Aldairen pelotak da inbertsu atzera. Bote oso tentia egin dio, alare jaso Galeanok. Atzera Aldaik. Galeanok irutaretik oso ondo, Zabalera. Benduz. Ezkerra ire sartu da Arrizabalaga, gero markamen askatu dio lagunari, ez dakit hori egin bertzuen, lagunari utzi gartzion, gauza da hori egin duela, ane, eta bat eta bi. Hori da. Nik kasu honetan atzelariai utziko nioke, baino igual leirek ez dio eskatu ez da, eta horregatik sartu babea. Sakea, Amaia Aldairentzat. Ordo Aldai. Laguaren kuadroan bote egin, sakeak gurutzatu, ezkerrez ezin jaso Galeanok, partiduko lehenengo berdinketa. Sakez egindako lehenengo tantoa. Nini. Orain gutxi udak mastera irabazi dute, bai Olatzek eta Leirek, ikote eginez, udako masterra. Así que elkar ondo zatuko be. Bai, seguru. Hori ere oso importantea da, Bai. Ez da berdin, betxita jokatu duzun batekin lehenengo aldiz jokatzea, edo lehendik ondo konbenetratzen zedean batekin aritzen. Tanta jokoan, Osezek atzera, ezkerrez Galeano, ezkerrez Aldaik, markagailua bina, Arrizabalaga atzeratu. Ezkerrez Galeanoren penotaka da, goike txapatzen horreti. Lautertik, eta honek bai. Ozezen pelotak gora, berdinketa urdinen alde utzi da, 3 eta 2. Bai, kontoi honetan altura bilatzea alperri da. Eraginkorragoa da frontis erdian jo eta seguru seitzea. Altura bat bali magizu gero zapaiarekin arrisku berriñoak. Seitun jotzen. Aizu, eta zu hasiatzea barrika pelota. Eskuz ez, baino palaz bai, ama izan ondoren berrartu non. Baino, guain dela gutxi... Baina ez da entrenatzen bakarrik edo partia jokatzen bai? Ez, printzipioz lagun artean. Baina guain dela gutxi bezua puskatu nun eta guain dikan berrartu gabe dago. Bai, entrenatzen egin ala. Bai. Entrenatzen egin ala kutzu bat zeon kontrakantxan irristatu eta ondo aldean puskatu nun, baina berriro martxan hasteko asmo. Horrek izan duan, hori laster era bat ondo jartzen zerenean lanerako prestu. Bai, hor ikusiko dugu jartzenean. Sake Arrizabalagarrentzat. 4 eta 2. Zabalean bote egin, sake erdi atera. Eskuinez, goiko txapara Osezen erantzuna. 5 eta 2. Sake ez tanto gana egin dute. Nik uste Olatze gainean aita sakatu gola Zabalea eta sakean hasten saiatuko ala. Esperientzia handia daka, Olatz zazpi urretak dekaina pelotan, esko pelotan dabil, eta olakoak ikusko ditugu. Sakatera da Arrizabalagak, bolea zerantzun Aldaik. Arrizabalaga luze jokatu, ezkerrez Osez, gora berriro. Osez galdu duen bigarren pelota. 6 eta 2. Materialarekin egon da historia, orain 8 urteba pelota gozoarekin, mistoarekin, mistoa finkatzen ari da zezberdinetan nik nahiago dut mistoarekin, daikit gero eskuak erortara egin behar direla, baina pelotaren zonua da beste grazi bateko joko egin zena. Bai, beste grazi daka, beste bizkortasuna daka jokuak, baina egia da, igual gazte-gaztetatik pelota mistoakin ibili ez gehanak. Asko sufritu deula aldaketa hori. Ezkerrez jaso Galeanok. Eskuin zazeratu Aldaik, Arrizabalaga moztu.
Atzera aldaik. Ezker Galeano. Gara. Gantxoa intentzia bai hona aldaik, baina bere gantxoa zuzenean bera joan da. Eta zazpi eta bi. Bai, bien artean batez bestea fallo de sentitu nahi dira. Eta urdinek ez dute barkatuko. Bueno, nioen mezuak bidaltzeko aukera daukazuela eta bidalei nahi baldin baduzu, lasai bidali, eta guk irakorriko dugu, zer dio zuen, nuntza duten, eta bien bitartean ere aprobetxatuz, orain pelotariak utxarte bat daukatela, hemen bai ditugu babesleak, batzuk pelotalekuko horma aukeratzen dutenak, beste batzuk hemen banatzen den dizkaria, eta beste batzuk orantxe jarriko ditugunak bezalaxe, Antigoko tabernak bereziki, telebistan azaltzea erabakitzen dutenak. Honela hor ditugu, Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko bodegoia, Danena, Gasteiz, Trikubarri, Nian Bentaberri, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika. Zaka Arrizabalaga, atzoko partidoa Luziatako gorra izan baldin bazen emakumezkoena, gaurkoan ez dakik guztia pasatuko denane, baina momentuz, urdinak oso bide honetik jarri dute. Bai, hasieran talmentzat tarte da esetea katen markagailuan eta ez du bat horren horrezan. Bai. Zabalera guzti Arrizabalagak eta tanta dukena. Bai. Zortzi eta bi. Olatzek aukereko pelota harrapatzen dago horrean ez du barkatuko. Olatzek lautan jokoan, zeakarekin bat, guztira bostan egin ditu, eta oso ondo, genen guztiagorik espero bere jokotu. Eta baita ere kogoratu dugu, zaie lagun talde daukagun hemen. Gera bakarrikan eta ni, zuen kontatzen ari gerenak bai, baina teknikan dauzkagunak Andarretxenike, Manes Alkezar, Josu Ortola eta Naroa del Barco. Ezkerrez sake jaso Osesek. Arrizabalagak atzeratu. Osesek ies egindakoa, ez dakit, zarantza daukat. Ona esan du Mikel Txoperenak. Bai, nik ere hona ikusi dut, Arrizabalagak gelditu zaio epaiari begira. Errepika penien handi ikusten dugun. Bosno rekuadrotik eskua bereala altxatu du Olatzek, baina Mikel Txoperen aurreko epaia hor zegoen, biterrian da horrek esan du ez, ona zera. 3 eta 8. Sake Amaia Aldaik. Ezkerrez jaso Galeano. Aldaire Molea. Arrizabalaga jaso. Osez. Ezkerrez. Arrizabalaga ezkerrez atzera du. Atzeraka korrika Osez. Arrizabalaga orain txokoan. Oso ondo Osez. Uztun arruzatan do jaso du. Ezkerrez Zabalera Galeano. Atzeratu Aldaik. Galeano ezkerrez. Atzera Aldaik. Zabalera, intentzia, bai, ikarragarria hona Arrizabalagarena. Bai. Baina ezkerrez muztutako pelotari txamara joan da eta gorrian landeko tantoa. 4 eta 8. Berotu inda eta gehiago gerresagatu du. Lehene Galeano ondo ikustet, Naiz eta Amasei urte besteik ez auki, Amasei hori da. Amasei, bai. Eta bere aizpanagor ere pelotaria. Bai. Eskuz ibiltzen da baita ere? Bai. Saka atera Aldaik. Ezkerrez Galeano. Atzera Aldaik. Aire ez ondo Arrizabalaga. Ezkerrez Osez. Arrizabalaga gotera jokatuko du. Biterritik, Zabalera. Jaso Aldaik. Galeano. Ezkerrez Osez. Gainatiko pelotaria. Ezkerrez Galeano. Aldaik atzeratu. Galeano ezkerrez. Aldaik. Arrizabalak airez moztutako pelota. Tanta. Oso behar duta sartu da Aldaik pelota hortara. Ez dakit. Osezi esotazio batzu behar, baina bera sartu da. Eta urdinak egindako tantoa markagailuan beratzi eta lau. Bizi mandio gaino Olatzek, Usteko igual horrexagoa zan, baina konfiantza handia daka airez eta horreatik sartua. Zu pelota txiki-txikitatik izango zen, ez da, Bai, bakizte. Aitaren kontu egin. Lehen bizi aita. Gero Asier. Asier, eta oen bikoteare bai. Joren berare, bai. Bai. Zak erantzunak gora ezkerrez Osesek.
Arrizabalagak egindako 7. tantoa, sakearekin egindako 2. amarreta. Hau, oso bizkorti joa partidua. Hemen antolakuntzatik nahi izan da gaurka bat, pixka bat badazpada lehenago astea, baina gaur ez dirudi azokak izan zuen denboraz behintzat iraupen luzerik izango da. Ezkerrez Galeanok. Eskuin ezarri utxekin txokoan Osesek. Paso Arrizabalagak. Osesek dejada. Ezkerrez Arrizabalagak atzeratu. Aldai, pelota bila irutar dira. Ezkerrez Galeano. Aldai. Irutarritik. Arrizabalaga Zabalera moztu. Aldai dejado Zabalean. Arrizabalaga dejada Zabalean. Aldai jaso. Ezkerrez Galeano. Eskuin azeratu Aldaik. Antzolarra Galeanok. Ezkerrez entekatu dauko Zudon utziri Arrizabalagari honek atzeratu. Ezkerrez Aldaik eraman. Goleaz txokan utzi Arrizabalagak. Aldaik moztu. Tanto. Ondo amai Aldai. Jose Danar. Orain ere boleakada ez da izan bat eragikorra olatzena. Saldu indu bere burua. Eta horren ondorioz etorria dauka. Manetxek esango dugu, ikusentzuleren bat badaukagun, mezuren bat bidaliz, orain goz, ez dako mezu. Bidalen ebalin mezu zerbait, eta berezeki, komentatu noski, berezeki, esaten badi guztien, nundik Arrizaraten jarritzen partidua, edo antigoko tornea, eskertuko izu. Tanto jokoan da, ez zein Ezkerrez Galeano pelota jaso, eta 6. Gorrien, Galeano galdu duen, lehen lopelota. Eta mikrofonetatik aizea somatuko duzue, goizean euria egin du hemen, eta orain arratsalderako eguzki atera arren aize pitxin bat badaukagu. Eta gure mikrofonoak zuengan ematen dizu soinuaren utxe. Giroa apartekoa, pelotan jokatzeko. Bai. Orain Arrizabalaga sakea galdu duena. 7 eta bat. Txoperena komentatu ditatzo hotzare pasazula, korrientea desegitekoa zala, baina gaur ez da olakoik. Hoiek ere zenbat urte pelotan, Jo. Bere garaian jokatzen, Mikel Txoperena, eta gero hori dut gero behitza guztia, baina. Eta Mikel Arreo zesanik, ez? Bien profesionaletan ibiliak, eta gero afintziretu munduan, epaia behar direnean beti prest. Tanto joko, 7 eta mar. Aldai, biterritik atzeratu. Ezkerrez jaso Galeanok. Aldaik biparetakoa. Tanto. Iritsiko zelakan Arrizabalaga, baina ez da iritsi. Biparetako politia, amai Aldaik egin duen. Zabaletik, Zabalea elegante izan da. Bai. Ematen zen iritsiko zela olaz. Bai, baina Zabalera egin. Bueno, eta nahiz jokoan aldearen nabarmen auki, markagailuan momentu honetan, bitantako beste erik ez, Bitantara, zeitan arreta izan duten, bitantara. Sake atera du Aldaik. Ezkerrez zeitik Galeano kondo. Aldaik atzeratu. Galeano, ezakit ezku inuz, pare bat pelota joiko. Ezkerrez gari behar zolarra. Arrizabalaga irutar dira pelota bila, arrimatu. Osesek atera. Aldatzek utzi. Galeanok Ezkerrez, Aldaik, Zabalera moztu. Arrizabalagak, Ezkerreman sartu. Beratzi eta meika. Tanta gogorra izan da leire garen entzako eta azkenen berak fallatu du, baina Ezker peto-petoa, Badikan ez dugu ikusi, eskubiak... Esan dut bi, baina igual bakarra. Bai. Ezkerra bakarra. Sake Aldaik, amaia hor doa. Sake buruztatua. Ezkerrez Galeano gerantzun. Aldaik. Galeano. Lauterritik. Hirugarren pausatik, kantxarri emotzi du. Osesek, Arrizabalaga bildu. Oses, hirugarretik. Era, orain bar, ez tekipa saltazio lagunari utzi behar Olaz Arrizabalagak, baina bera sartu da irez, eta kontu bat edo bestegatik, 10 eta 11 berriro tanto batera torriela gorriak. Bai, atzelaria gaina ondo jokatzen ez zaiot, ez dakain beste behar iruterritikan sartzeko. Galdu egin asmatzea, emakumezkoetan bai, gizonezkoetan gehiago, zehor arrisku gehiago tenelako pelota arrebotean sartzeko, eta
Ez dago gaizki, tarteka arreboten sartzea pelota, baina esageraziorik gara. Hori. Atxeena peloteria ekartzen dutena, eta berriro gogoratuko dut. Zuetako edo zeinek mesure bat bidali nebali madu. Ditu bidez. Balasa bidali. Eta irakorriko dago noski. Sake Amaia aldeirentzat. Sakearekin bina tanto egiten. Guain gutxi gainea Amaia Olatz eta taldetxo bat boizen ondia. Pelotan jokatzen. Eta Amaiak irabazi duango torneoa. Eta Olatzen kontra. Bueno, esaten diate konexio arazoak, zuek horretako zineten. Hortza betenok, internetekin konexio arazoak egon direla. Eta gure aldetik barkamenak eskatzea, baina ez. Guk hemen ikusten dugu irudia, baina maneseko erantxak egin idatzi dira, arazoak egon direla. Eta bi bitartean, Olatza Arrizabalagak ez Zabaretek egindako torta. Esan bizut, boizen egon nintzela behin, eta partidak usteaz kontatu nituen. Eta partida zer? Euskaraz kontatu nituen. Bai! Han, Xabir Berrueta da, zakit ezagutzen duzun. Estatu Batuetako Pelota Federazioko presidentea, eta han, jaian dira justo partida, palakoak, eta erabaki zuten partidak eman behar zirela, eta gero euskaraz eta inglesez. Kotatzak nituen. Euskaraz eta inglesez, eta han, komunidad handia da euskalduna dagoena, eta, etzekina inglesatik gustura, eta etzekina ura ere gustura. Eta bi bitartean Olatzek tanto hemen. Bai. Amairu eta bat, polita izan da. Bai, nik uste Olatzek tartxeetu behar dula, lehen ikusi diot pare bat geldialdi txoko egiten, baina aprobetxatu izkantxa oso zabala dela, eta berak ezker gantxo nadakala ikusita, hortan saiatu behar du, eskubiko marra bilatzen. Ara, esko inezulako beste bat. Kortzen zera, gaina refustarekin Olatze, partikudaria kontatu egiten genizkion esku inezulatzen zituenak. Ara, Olatzek agutako pelota, zagoen. Amaika eta amairu. Hala guatu azteit, baina refusta guatu azteit. Zegutzak erren nobeda de izatea etxetik telebistan ikusten honen, eta kontatu teizkio esku bizkatzen ditugun pelotak. Noski azken inbortutan, baina refustak ere asko irabazi eskuinarekin. Ez bakarrik defenditzeko, baizik eta tarteka aurrean tokatzizkin pelotak ere eskuinarekin ondo azkinutatzen jarri. Aldairen sakea, ezkerrez paso Galeanok, aldairen bolea, Arrizabalagak irugarren kodagotu. Ez, ezkerrez. Ezkerrez Arrizabalagak. Oso behartuta jarri da postura hortan, baina eraman du. Galeanok ezkerrez dikain. Ose satzalak akorrik agolkarre kuadrotik, oia baina barruan. Ezkerrez, Galeano. Eman eskuinez aldai. Airez, Arrizabalaga. Ez, laugarren kuadrotik. Arrizabalaga, Zabalera moztu idekei gabe. Ondo aldai pelota bilduz. Galeano laudertik ezkerrez. Zaitu Josu gatzen dutenen? Atzera aldaik. Josu, tortzeko. Ezkerrez Galeano. Aldaik moztu, minik egin gabe. Olatze luze jokatu, airez eraman aldaik. Arrizabalaga luze berriro, ezkara airez eraman aldaik. Beste aukera bat Arrizabalagak. Moztu, haure jaso aldaik. Txokan utzi! Jaso, zezek. Ezkerrez biparetakoa, ona Galeano. Oso polita. Biparetako polita. Leire Galeanok egindako oso tanto polita. Aurreko pelotakaran ez du asmatu Olatzek, Zulua Zabali ontzun dalari dejada txukago eta hau, baina oso polita Galeano bipareta. Polita benetan. Pelotaria da, olako detailetan nabaritzea. Eta elkarrez... Bai, barkatu. Segi. Ez, elkarrezketa baten irakorrietela bereitak entrenatzen dula. Bai, Bai? Larunbateko finalean Leire bat badaukagu, ez dakit bigarren bat izango dugun. Atzo Leire garaia, bere kapellanekin batera. Hemendik gutxira, hemendik ordu lorde bat, 20 minutu barru jakingo dute garai eta kapellanek zein izango dituzte larunbatean kontrari. Seguro nago YouTubetikan jarraitzen nahi dian bi behaiek izango jala. Ez nintzateke bat arrituko. Ez dakizu zenbat pelotari gaztek eskertzen duten partidako ematen direla.
etxean daudela, edo gero nahi duzunean orain zuzenean ikusi, edo gero dozi momentuan ikusi, eskertzen dute. Arrizabalaga dezakea. Tanto, aire sartu da aldai pelota hortara, ez du jaso, eta amabost eta maika. Udara izanik gainea jende gaztea egusatzen zaio txetik kanpo ibiltzea eta baldia aprobetxatzea, eta aukera oso nada joitu beko ematen duen hori. Begira, leheno geroko partia bukatuko den Iger Eguren Aitonarekin egon naiz eta esan diate, bai. Igerren lagunak autobusez dituztek. Zazpinetan aterako egin landik azpiritik. Hemen partidera igual pizka beran abiatuko dira, baina zen, joda, begira. Autobusean datuzela, hau dute partida. Nuntzera iritsa bitarte ikusteko aukera. Bideia motzo gongo zaila. Hori da, eta berriketan jardunan lagunekin. Aldaik pelotatzean, 15-11. Ezkerri Galeano oso ondo. Osez. Arrizabalaga molea zabalean, ze ondo engainatu duen. Zengora bolea joko zuelakoan eta Zabala nuze erabaki du. 16-11. Eta berriro errepikatuko da, baina latzekin behar duna dela. Zabaleko marra eta Zabaleko marra bilatu. Ireki du. Jose Mari Lazoak idazten dugu Iruñetik. Arratzalion zuri ere, Jose Mari. Eta partidua Iruñetik ikusten hori dela. Eskerrik asko. Zagutuko duzu, Jose Mari Lazo. Berak ere lan asko egin duena, pelotaren alde, emakumezkoen pelotarekin ere bai, eta noski profesionaletan dabilk egun nahi Lazoren daite. Sake erantzun osezek. Ezkerrez Iruterritik Galeano. Ezkerrez osez, 17-11. Arrizabalaga aukerako pelota jiste erabaki du. Jaso aldaik ondo. Arrizabalaga aukera. Moztu. Oseze jaso. Ezkerrez Galeano. Goleaz aldai. Galeano ezkerrez, Zabalera. Osez, hemen dator pelota bila. Ez du txarra olatzek. Arrizabalagak moztu. Aldaik jaso. Txokoan, berriro engainatuz. Ze ondo. Hemen sortita naika. Ze ondo engainatu dituen, ez? Bai, gure engainatu baitu. Eta ikusleen artean... Behira, ziendak gau hemen. Eustan da fongo jokalaria, Irribarriaren lehengusua ez, okerrez dalimana. Bai. Hau ere, lesiotik atera berria. Uztet, taldearekin da entrenatzen bai dira, gero alegin deko gero berarekin egoten. Eta Iker Egurenen anaia Julen ere arbailetan da. Bai. Agortu dut. Oiek ere, lehenoz zuen azaten, baita, eta oiek ere bekira. Julen da Ikerren eita, Jon uste dela, urare pelotari izan dako, afizinetuta. Aitona, Amari, hemen dakoaguna, profesionala izan dako. Eta birraitona ere, pelotari izan dako. Zoz esan edo horrek ez da? Bai. Ona da, kasta mantentzu hori. Zoze badago. Beti izenetan atan otarraketan zuen, baina atan izan gabe ere, bada belen hori hain batetxetan. Arrizabalaga sakeatera. Ezkerrez, jaso zuzak, Zabalera moztu. Arrizabalaga eta tanto. Oso ondo birrikoteko zainen. Amalau. Eta bai, zula Amalau, handia. barkatu. Amalau tanto egindakoak. Hori da. Marka gainean emerezita, ameka. Hiru besteik ez, 22 iristeko eta zulua handia. Bai, olatzek egindakoak amalau tanto, hoi datik sakez egindakoak hiru. Azera komentatu dugu, seguru nik bere izango zela aldea markatuko zuena, eta alari izaten. Hala, segida izaten, leire Galeanoko sono lagunduta, eta badirudi finalean, dena ondo bila, bi leire izan dutela. Bai. Ezkerrez jaso zezek. Arrizabalagak ezkerrez ondo atzeratu. Atzerak akorrika, osez ezkerrez eraman Galeanok. Osez, bautik. Ezkerrez Galeano. Jaso eskuiniz osezek. Arrizabalaga txokoan, osez biparetakoa, jaso Arrizabalagak. Atzera, eskuiniz osezek. Eskuiniz ondo, Galeano. Labaren pelota izango du baino, labarak eraman dituan, Ezkerrez Arrizabalagak, Zabalera. Atzeratu. Aldaik, jaso Galeano, gaizki utzitakoa. Aldaik txokoan luze jokatu.
Arrizabalagak eraman Osesek, beste pelota bat atzera, buruz gain, tanto. Hemen pelota gutxi ibiltzen delako, iritsi da pelotara, baina ezin jaso eta Arrizabalagaren merituz beste tanto. Pare bat bider korrika da pelotara zuti, baina olakotan pañueloa erakuste hobe. Zazpi totxeko partielan, Bai. 13 eta 11 on dira, eta orain 20 eta 11. Bai, eta baina olako tartea dela, eragalda zaituta daude eta gozatzen egia. Zake atera du Olatzek. Esku inez, Osesek gora. Bai, Olatzi pelotak endu nahian, altura bilatzen nahi da Uxue baino, gora joten ez dizko. Batzuk. Zake zekendako laugarrena, partidua ja bere azkenetan, 30 minutuko iraupena. Atzokak 51 izan zituen, emakumezkoen finalerdiak, Olaz jendearen txalo artean sakean. Bolea zaldek erantzun. Ezkerrez Arrizabalagak, ezkerrez oso. Osesek, ezkerrez Galeanok atzeratu. Aldaik ezkerrez. Arrizabalagak biteretik indartsu atzera bolea zezin. Aldaik eta bukatu da partidua. 22 eta 11. Piskat, hane, espero genuena, diferentzia Arrizabalagak markatu du, jokoan 13, sakez 4, 17 guztira, pelota batzuk ere galdu ditu, baina ia dena egin du ondo. Nik uste frontoi honetan ezagarri hauekin jokatzen duen pelotariak asko irabazita dakala, eta hoxe egin due, atzean serio leirek baten ia pelotarik fallatu gabe lanian segidu, eta Olatzeko sondo probestu du aukera hori aurreko kuadrotan. Zu lasai egon nahi baldin mazu hemen, nahi baldin mazu gota bat eman, kafetxo bat hartu edo hanka luzatu beste gabe, eta ni elkartzetek egitera no. Segi lasai. Irabazletako bat, Olatz Arrizabalaga, arratsaldean da zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, denetik egin duzu, tanto onak asko, guztira 17 tanto apuntatu dizkizut, jokoan 3 sakearekin lau. Hoiek denak ondo egin dituzu. Bai, ez da gitxi, 17, nekin hainbeste izienik egizia oso eroso topauna frontoien, igual ez da gehiagotan jolastutan nagoela ez be badakit zer dan hemen jokatzea, gantxoak min asko indotela uste honik, azkenin frontoi hau berezia, eta gantxo hona badikozu edo ondo emoten baiatzu bentajatzu atara zeink ez, da bai, ni uste oso gustora ongarela bai leire eta bai neu, eta oso pozik. Galdu lau egin dituzu, ez dakit, zura ziren pelotaiek leirari utzi behartzen dizkion, gero barkamenar eskatu diozu, baina ez da zarre pasatzen. Bai, bueno, ez da raroa ez, nik normalean eginak eukitetez, baina katza behitotez batzutan hori ez, igual pare bat gantxo urteatez, da prezipita hoitenaz askotan
igual leirentzako zien pelota, igual harrapetzatez bat ematzuk. Bueno, azkenin aurretik jungara denbora osoan, arrisketako momentu egondiz bat ematzu, baina nik uste dut momentu buruen nahiko hotz eukiotela, jakiotela zein bizan, eta bueno, aipatzeko abe leirekin da partidu ez. Eusteo apenas fai horik egin, hasi geran igual, apurat, baina bestela kriston partidun deu da, holan lanak errestu behiz, ez? Hola, askotan etorri zera handigora, txapelele irabazi duzu, final bakaldu ere bai. Aurten ezberdina da, aurten binaka, zer moduz? Binata jokatzeko zer duzko pelotalekoa? Asko sobeto. Nik uste da askoz gustora garela, gehiago luzitzen dela gure jokoa, ez? Nik uste dut azkenien frontoia betetzen gu, frontoi oso polita binaka jolasteko neskak zein mutiek, eta orden ja denboratzue bagenen, ibili gara bai gure genula bikoteka jolastu, aurtone aukiri moskue da oso gustora, da nik uste dut jentientzako bai atzoko partidu eta bai gaurko partiduen eskan partetik politxe izan ziola. Ikusi atzen atzokoa? Azkenengo tanto batzu ikusina zen, baina... Finala, Leire eta Kapellanen kontra bat zuen. Larun batean. Hori da, ez pertsona ez ezagune, baki guztian jokatzen da ben. Lan gogorrak eukiko guz, azkenien Kapellanek atzien asko jotzen dugu, oso jotzaile da, eta Leirek azkenien frontoioneri bentajatxua atatetzo ez, bere eskerkorta horreaz, gaurko moduen lan asko emiko da, ondo urte emiko ditu eusek, eta gogoak injungo gara final horretara. Zota zorionak. Bai, eskerrik asko. Bihar larun batean, Leire bat izango dugu, gaur beste Leire daukagu. Leire Galeano, Antzolarra, 16 urterekin arratsaldeon. Eta lehon bai. Zer moduz? Ondo, partido gogorra, baina ondo. Gustora, ez da, irabazita, oso partido polita jokatu duzu gainera. Bai, hasieratik izan da oso gogorra. Hasieran ibalen naiz oso ondo hasi, baina ritmoa erdiako ez daukat, baina gero ja erdialdian hobete ibili ga, ez? Olatze hasieratik oso ondo ibili da, eta ondo, gustora. Lehenengo aldiz jokatu duzu hemen Antigon, zer iruditu? Bai, frontoi politxa, jendea asko etorria gaina eta oso gustora. Bai, altura ez dauka asko, baina, ondo. Ezkerra zerela esan berrik ez dago, Ez dakit eskuinarekin zena pelota jo dituzu, baina jo dituzunak ere eskuinarekin ez ondo defenditu zeran. Ni eskertizia naiz betidanik eta eskuinarekin askoz gutxi jokote jat, baina Covid-anean da eta asmau gotu bintzen gaur zezen. Atzoko partida ikusi altzen, non? Enean asko ikusi, baina zehose bat. Gauza da, bi Leire izango zeratela hemen larumateko finalean, Leire Garai eta Andrea Kapellan, Olatz eta zure kontraz, espero zu, larumateko finaletik? Hasieratik nik uste dut oso partido gogorra izango gala, maiakatuta egongoa ez, nik uste dut bai erak da bai gu nivel honian jokatzen gu ondo ibiliko gala eta hori gogorra izango. Eskerrik asko eta zorionak, sorte larumatean. Eskerrik asko. Leire Galeano, gurekin izan duguna. Nahi genuen, baina bagenekien oso zaila zela gure ganatzea Aritze Lustondo Realeko jokalaria. Iker Irribarriak ez dio. Bere anaia jokatzen duekik, eta bere garaian profesionala izan dakoa Antigun ere, jokatutakoa Antigun ere irabazitakoa. Noski, eta gero dauzkan profesionaletako txapelak ustea erabaki du profesionalizatea, eta Aritze Lustondo Realeko futbolaria, Realeko jokalaria lehen guzua da, baina ulertzen dago, Horiek ere joaten direnean beste hozin kirol ikuskizunetara nahi dute lasai egon, patxadan egon, eta guk ere patxadan utziko ditugu.
Bueno, lehenengo partiduak eman berrekoak eman ditu. 22 eta 11ko emaitzarekin garaipena gurekin izan ditugun bi protagonistentzat. Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeanorentzat. Eta orain promozio mailako, promesa mailako partida daukagu. Final erdia. Iker Ekikuren Azpeitiarra eta Aingeru Bernaola Gainariarra, laster beren datuak manezek ostatu dizkikun ezkero, hori. Iker Ekikuren Azpeitiarrak 20 urte dauka, metro 84 zentimetro altura, 76 kilo pisua, aurrelaria noski, ilunpe elkartekoa, behatzelaria Aingeru Bernaola, Bizkaitarra, Mañariakoa, honek ere 19 urte, Lai barra motrollo ilunpe taldekoa, metro 85 zentimetro, 79 kiloko pisuarekin. Garriko urdinen zautzagun biak, nahiz hemen pantailan aldera izaztuzue, Garriko urdinen zitugu Eki Irribarria eta Arkaitz Gabirondo, Eki Irribarria, Aramarra, 18 urtekoa, joan den astea jokatu zen gainera Amezketako buruzbureko txapeketako finala galdu egin zuen, Arkaitz Gabirondo, Gazteluarra, planta darreko mutila, metro 80 zentimetrorekin, eta hemengo garadilen zei dago, Beñat Apezetxea, Nash Landa Likoa. Zer iruditzen, partida hasi aurretik, nire ikusten duzuan, Txapeketa oso egiten ari diala uste urdinak. Ordunik hasi aurretik urdinak favoritotzat joko nituzke, baina bakizu, pelota goro bila da, eta hemen partidu jokatu inbarra daude, eta joiz ez da jakin ze pasakoan. Hemen lehenengo partidua galdu egitzen zen, 22 eta 20 gertzpaldi manago, oso partidu gogorra atera zen, eta lau peloteriak ere ala zagututa, badakit hauek ere oso partidu gogorra egitera etorriko dira. Lanerako prest etorriko dira, Bai. Honeko bi peloteria dira urdinak, bai Irribarria eta bai Gabirondo. Iker Ekikurenek gure ikusentzule ondo dakite, sake guztiak ala espero dut, beti txokotik ateratzen ditu. Baina ez bakarri txokoti zabalera ere ateratzeko goza da. Eta pelotak ere prest. 7 eta 13 minutu. Eta momentuz Urdinetan, Eki, Iker Irribarria pelotari profesional oiaren anaia. Anaia, bai, agortu dut, Iker Orantxe etorria. Eta Arkaitz Gabirondo da, Julen Gabirondo herri kiroletan oso famatua dan, kirolarian lehengusua. Eitu. Bai, lehengusua dira. Julen Gabirondo nahita eta Arkaitzen nahita anaiak dira. Ba, Iker nahi nuen elkarrizkatu, baina esan dituzuz eta ulertzen dugu. Azkeneako nahi izaten dute lagunekin da, familiaekin da, lasai egon da. Bueno, peloteriak hortzak itzen dute, Mikel Txaperenak eta Mikel Arroiok eman dizkieten pelota probatzen. Haize pitxin batekin jarritzen dugu hemen, baina temperatura benetan atsegina daukago. Gogoratzen egiz ze berozar izan genuen hemen abuztuaren 16an ia eserita bakarrik egotea zen nekagarria eta izardiz blai egiteko modukoa. Ondo aukeratu noiz etorri. Bai. Zuko ondo aukeratu oso. Horein zalantza dokat hori. Begiratu larun baterako iragarkiak eta eguraldi txarra dago iragarria. Bai. Niko goratzen egiz urte batean, baina ez dakit izan zen edo, negoan jokatzen zen lautardian, edo udarako torneoak izan zuen, orduan toldoak, ez batzuk jarri ziren, gainerakoan pentsa hemen ia partidu bakoitzan 300 lagun edo gehiago datoz, eta euria azaltzen bali mazaigu larun batean. Ia erdia, busti gingo litzateke. Bai, eta gainera esartzeko aukerarik ez daukazu, zutik egote da pelota zalea, eta nien urte baten jarri zituztela hemen toldoak, babesa jarri zituzten. Naiz gero toldo eta toldo artean hor dagoen zirikartetik
euria beti sartzen zen, baina behintzat babeserako aukera asko zegoen. Momentuz itxarorekin berko dugu, ze badekit 3 egun asko dela, falta direnak larun baterako iragarkiak aspaldion dana errez betatzen dira. Garai baten egun batetik besteko ere utxekiten zen, baina orain prebisioak askotan betetzen direna dira eta momentuz iragarria dago txarra. Pelotarien aurkezpena guk egin baldin badugu, orain bozgore jodotik. Iñigo Biana lagunak egingo du. Leire Garai eta Andrea Kapellan eta Olatzarri Zabalaga eta Leire Galeano. Gogoratu, irailaren 2 larun batean izango die finala. Como decía, ya tenemos a los primeros finalistas, que son los del torneo femenino, que son Leire Garai y Andrea Kapellan, que jugarán en contra de Olatzarri Zabalaga y Leire Galeano. Esto será el sábado 2 de septiembre a partir de las 11 de la mañana. Eta, bueno, gogoratu, ez bali maukeztue boleto bat, euro batekoa hor sarreran erostea daukezuela, gero promesen eta elite mailan arteko partiduaren artean, hor zozketa bi goitu. Haremos 2 sorteos, por las personas que compréis un boleto de €1. Zentzian asierra lehenengo gunean. Gaizki pentsatuko egitek eta zinen, bai? Ez dira gehiago bertzeko ze, jendeak gaizki pentsatuko diba. Final erdia dauzkegu. Eta gaurkoan ez ez erosi, ez da? Nola? Gaurkoan ez ez erosi. Bai, badazte erosi genetan. Protagonistak, alde batetik, gorriz arituko dienak, aurrelaria Azpeitiarra, Ilunpe klubekoa 20 urte ditu, bera da, Iker Egiguren, txalo bero bat beretza. Bere atzelaria, Mañariakoa, Lea Ibarra Motroio klubekoa, 19 urte ditu, bera da, Aingeru Bernaola. Eta urdin ezaituko dienak, aurrelaria Aramakoa, Lapke klubekoa, 18 urte ditu, bera da, Eki Irribarria. Eta bere atzelaria, Gaztelukoa, Aurrera Tolosa klubekoa, 19 urte ditu, eta bera da, Arkaitz Gabirondo, beste txalo bero beretzako. Zorteon, lau pelotari. Bueno, urdinentzat txalo gehiago egon dira, korrientzat baina, ez dakite ez esan duen edo jarraitzaile gehiago ekarri gitu zen, edo beroago diren, hori jarraitzaileak, txapa irera, horri. Iker Egigurenentzat. Oso beso luzea da Arkaitz Gabirondo, ez da? Atentzioa, dit. Eta gaur Julen Gabirondokin harreman estua dakago, gertuko gea. Zuek esan duzu, Gabirondo lehenguzuak. Bai. Zuek ere bazen lehenguzuak, arraunariak, Arteagatarrak. Bai, aita lehenguzuak. Aita lehenguzuak. Bai. Osunak izan dekoak eta kontza irabazitakoak. Hoi da. Eta pelota zaleak ere, bai. Bai. Garai batekoak, historikoak. Hori da. Bueno, badoa partidu astera. Lehenengo sakea txekotik txekoa, Bai, danak aterako ditu. Iker sake guztiak. Hor da Egiguren. Txokoan utzi, Irribarriak ezkerrez ondo jaso. Arnaolak. Ezkerrez Gabirondok, edarra pelotakala. Errebotera doa. Mañari arra txokora eraman. Irribarriak atzeratu. Bernolak ezkerrez. Zabalera moztu Irribarriak. Egiguren jaso. Irribarriak airez. Ezkerrez Zabalera moztu Egigurenek. Ezkerrez jaso, nola ala jaso du Gabirondok atzera Egigurenek. Boleaz Irribarria. Ezkerrez Bernaolak. Ezkerrez Gabirondo. Egiguren txokoan. Ezea somatuko zuen gerozatak eroa ezea indartsuago. Eki Irribarriak egindako tantoa, bat eta huts. Bizi asegia, partiduan. Erritmo bizian. Eta zehan zadakaten, bai, bi aurrelariak berean nahi. Bai. Bai, Ikerrek Juleni eta Ekike Ikerri. Zake Irribarriak, bat eta huts urdinak irabazten. Zabalean autardia mote egin, zake gurutzatua, motibo lehiaz Bernaolak erantzun. Irribarriaren biparetakoa, Egiguren jaso. Irribarriak keinu. Gabirondo gazeratu. Goleaz, Bernaola.
Gabirondo Kazera, arrebotera da pelota. Oleaz Bernaola ondo. Irribarriak aukera txokoan, tanto. Bieta huts. Gabirondo agintzen hasi da partidu hasiera hortan, eta Bernaolai defenditzea dukatzen nahi zaio, eta aukera hori ondo probestu du ekip. Bieta huts, partida zera polita, ritmo biziarekin. Bai, oso polita. Soak ere tortzen dira, partida ikustera eta bat tortzea daukagu lehen dikantza. Lehen kontrakantza. Denak ongi etorriak. Hori da. Irribarriaren zake gurutzatua. Ezkerrez egiguren egerantzun txokora. Irribarriak ezkerrez luze. Ezkerrez Bernaolak, Zabalera, barruan. Bera, atzo esaten genuen, aulki horiek hortik atzerago jarri behar direla, eta oraindik ere nik uste daudenak baino atzerago jarri behar direla. Kontrakantxara zoazenean pelota bila, oraingoan bezala, Bernaolari mesederik ez dio gehin aurkiak horrekote. Bai, errebotean dela jarri bezala. Eskuinez zake erantzun, ezkerrez Bernaola. Ezkerrez ondo Bernaola. Boleaz Irribarriak, Bernaolak, Irribarriak Zabalera. Eguren ekatzera. Ezkerrez Gabirondo. Egurenek. Boleaz Irribarria. Ezkerrez Bernaola. Ara. Bostarrik jotako pelotak adaikera izan da Gabirondorena. Baina egiko txapera. Eta partiduko lehenengo berdinketa, bina. Beste dozen frontoietan pelotak bikaina izango zen, baina frontoi honek hori xaraka. Eta badaka beri xarma, Egurenek. Irribarria justu erantzun. Egurenek iparetakoa, minek egin gabe. Irribarria txokora eta berak egin mina. 3 eta 2. Goatzen nahi zen menera nahi aixarre jokatzen zunean zenbat disfrutatzen genuen. Bai, Hoa, asko gustatzen zitzaigun Antigoko torneo oso berezia zangontzako. Eta hemen etortzen ginen familiko asko, ez dakizen lengua lehenago tokia Hala, torri garta bat zen finalegunean. Finalegunean pensa, 11etan partiduak eta goizeko 9 oraindik frontoia prestatu gabe dagoenean, jendea sartu nahian. Irribarriaren beste gantxo bat, Zabalera eta Ederra, 4 eta 2. Bago horietakoak izaten dira, tortilla pintxoak inda dena etortze ginenak. Tanto polita Irribarriak egin dena. Urdinen 4 tantoak, hane, berak egindakoak. Bai. Ardaeki. Nezortzi urteko Aramarra. Lautardian botea egin. Zake gurutzatua Egurenek ezkerra irez erantzun. Gabirondok, 3 eta 2. Ezkerrez Juren. Zabalera Irribarriak. Bain Gabirondok atzeratu. Bernaolak Oleaz. Eskuinez Gabirondok, Bernaolak jaso. Gabirondok ezkerrez. Airez Eguren, Boleaz Irribarriak. Ezkerrez Eguren jaso, hau da, ritmo hau. Ezkerrez Gabirondok Zabalera. Ez dira ondo konpondu Irribarria, baina azkeneko Bernaola ondo. Sotamanoz Irribarriak atzera, errebotatuz Bernaolak ezin. 2 eta 2. Eta hola dominatzen bali mague urdinai Bernaolai sufritzea tokatuko zaio, Defentxelanian asko da, tanto aurre gorri izan da behentzeko. Eta aber nola erantzuten du, nola aguantatzen duen, erditik aurrea batez ere. Zake Irribarriaren zat. Hordaek, zake gurutzatua. Ezkerrez Bernaolak erantzun. Irribarriak atzera. Zotamanoz ondo, Carmelo. Engeru, Bosteti. Bosteti Bernaola. Horrekin ahaztu nahi. Bernaola bat, pelotaria, eta beste Bernaola musikaria guza Carmelo. Gabirondo, Bostetik. Ezkerrez Bernaola. Gabirondo, bostaren pasatik ezkerrez ondo. Zeitik Bernaola. Irribarria Zabalera moztu, Eguren jaso. Irribarria Bolea zutzekoan.
Bernaolak dejada, intentzia bai ona, hirugarren kuadrotik dejada bota Zabalera, baina txapa soinua ondo entzun dugu. Eta ja, berehala bentajatxoa, 6-2. Bai, berriz zuloa. Intentzioa ona zen, Bernaolana, baina defentsa lanetan aidan momentu nik uste lanen setzea hobe dula. 6-2. Irribarria. Zabalean botegin, sakeak gurutzatu, Egurenek ezkerra erantzun, Irribarriak bota dejada Zabalera, Egurenek jaso, atzera Irribarriak, boleaz Bernaolak eraman, Ekik Zabalean dejada, atzera Egurenek, Gabirondok ezkerrez, barruan, Eguren luze jogatu, Irribarriak txekora, Bernaolak ezkerrez. 6. kuadroan, Gabirondo, Eguren, ezkerrez Gabirondok, txapa. Soinua ez da entzun, nik hitzaz ez entzun, baina Gabirondoren pelota, txapara. Arroio zitu Zuk ere, ala ikusi oso, ez da ikusten. Ez dut ondo ikusi hori esan, baina arroio zitu esku altxau eta epaileago baino gertugo dago eta ezin da zelantzaikin. Sake Egurenek, ezkerrez erdi horrengoan. Eta kantxa erditik sakea. Bai. Repertorio Zabala doka, ia beti txokotik ateratzen du. Inoiz Zabaletik ere bai. Ara, Bernaolak ezkerrez galdutako pelota, eta 7-3. Opari handi xamarra baingo hau. Bizkor dijoak igola partidua. Arrokoan gogoratuko dugu, Olatzarri Zabalagak eta Leire Galeanok irabazi dutela. 22 eta 11, Amai Aldai eta Uxusen kontra. Eta emakumezkoen finala larunbatean, Leire Garai eta Andrea Kapellanen kontra jokatuko dute. Irribarriaren molea, atzera Bernaolak. Ezkerrez Gabirondok. Jokoan, Irribarria tanto edarra, 8-3. Oso, posturare politia izan da, toreroa bezala markatu eta zentratuta ikusteteki partiduan, Arnasketa sakon batzuk ditu eta Sake Irribarriaren zat. Sake ez momentu saltorik ez. 11 jokatu dira eta saltoz bakarra ez. Ezkerrez Egurenek. Zabalera Irribarria. Egurenek atzeratu. Errebotu ondutik Gabirondok ezin. 4-8. ondo luzatu du pelota Ikerrek, arrimatuntzaio pixka bat eta ez da fantuzia hilatu. 4-8. Bizkordi joan partidua, 10 minutu eta jokabutakoak 10 izan. Berriro txokora sakea Egurenek. Jaso Gabirondok. Egurenek Zabalera moztu. Irribarriak oso ondo jaso. Bernaola 6-tik. Irribarriaren gantza Zabalera. Egurenek jaso. Gabirondok. 4. kuadrotik atzeratu. Errebote ondotik. Ezkerrez eraman Bernaolak. Txokoa moztu. Irribarria jaso Egurenek. Gabirondoren pelotaka da, errebotera doa. Aber Bernaolak, ezkerrez oso ondo. Ekik Zabalera, txapa gainean. Zirrizta ze ondo moztu duen, beheratzi talakoa. Oso tanto politia izan da, eta zetmin indun Iker Irribarriak keinuakin. Keinuak oso ondo aprobetxatzen ditu Gabirondok, pelota estindu du, eta gero bukera aparta. Pelotarien zatu txartea, eta kuku txartea baliatuko dugu. Hemen laguntza jasotzen dugun tabernarien aipamena egiteko. Markagailuan beheratzi talau, eta gur bero bat, badakit taberna guztietan, oraintze bertan partida ikusten direla. Bai, Jose Mari tabernan, Plateron, Anigoko bodegoian, Danenan, Gasteizen, Trikuarri, Ñan Bentaberri, Antzara, Leioz, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika. Badenik eskerra. Ze polita horren besteko babes pila ukitzea,
Eta, batetik babesa, baina bestetik importante da, horretxe bertan zu joaten zera taberna egitara, kafe bat hartzera, zerbait hartzera, eta denetan Partida jarrita. Orduan beti izten du horrek zaresana, eta bertara duaztenak, eta beti tabernetara esortzen den edo zine, beti begiratzen dut telebiztari, zer gauza dagoela, gora begiratzen dut. Ez ondan pelota, Euren ezak airez erantzun. Gabirando laugarren pagoetan. Eurenek ezkara airez. Zatzarra irribariaren zatutzekoan. Bernalak ezin jaso. 10 eta 4. Kantxa erdian ezkerrez jarrian ean bipar eta ustel uniko zula baino. Txokon. Bai. Eo zer gauza egiteko pelota zera. Bai. Mezuren bat bidali nahi bali mazue, lasai bidali. Komentatu nahi bali mazue, nun dikari zareten partida ikusten edo ze iritzi dako zuen lehenengo partida, zen egin zuena, lasai. Sake azkarrez Bernalak erantzun. 2. kuadrotik Abirondok. Bernalak ostetik. Irribarriak azkarrez. Euren egiparetakoa. Antzemandi Irribarriak eta honek pelota harrapatu eta atzera. Bernalak zeitik. Zabalera Irribarriak. Eurenek atzeratu. 5 erdian. Abirondo. Bernalak. Lauteritik, lauterira. Ezkerrez jetzik Abirondo. Eurenek atzeratu. Erreboteko zelondotik, eraban Gabirondok. Eurenen pelotak atzera, onda da. Airez, fin. Txapara. Gabirondok, Eurenen meritoa, markagailuan 5 eta 10. Estadistiketan azte zenbakia dauzkan Irribarriak. Galdutako pelotarik ez, eta egindako 8 tanto. Euren sakera, txokotik. Erdi-erdira. Boleaz Irribarriak. Eurenek ezkerrez. Ezkerrez Gabirondaren pelotak adona da. Bernaula boleaz erantzun. Irribarriak gotera. Kontuz, ona da. Ezkerre eman koien ikusten den, koien izan da, baina barruan. Gabirondo katzera. Airez, gora Bernaula, konek bai. Galdu duen 3. pelota. Eta berriro ere bai, ekik keinu bitartez bina ondia Asko laguntzen dio, Bai, bai. Lehen aipatzen genuena, bikote izatea eta elkarrekin aritzeak bentaja handia izaten du, elkarra ondo ezagutzeak, eta orain ere. 11 eta 5, aizia somatuko ez zuen, mikrofonotatik. Txake Irribarri. Ezkarrez Euren. Gabirondo. 4. kuadrotik, pelotak adatzera. Ezkarrez Bernaula. Irribarriaren pelotak ada indartxu atzera. Airez, goian baina barruan. Gabirondok, atzera berriro. Defensa tokatzen zaiola Bernaulari baino ondo eraman du. Eurenek, zabalera moztu minik egin gabe gutxi irekidu. Bernaulak, 3. kuadrotik atzeratu. Ezkarrez, ez zileraman Gabirondok, tanto. Polita izan da pelotaka dago, oso ondo arrimatu du ezker paleta eta ezin izan du, ezkerrez, Gabirondok. Errenta handia daukate urdinak, Irribarriak eta Gabirondok, baina mendik asko gata. Erdilanako indadazkate, baina Begira. hemen ez dago ezer itxita. Eurenek tantoa, 7 eta 11. Sakez eginen lehena. 7 eta 11. Eta lehen aipatu duzu, ekin zenbakiak oso ona diala, baina ez joku sartzen ez delakoa, Osa, asko arriskatzen nahi da, jokun asko da sartzen eta harritzekoa da. Bai. Galdutako ikaz izatea. Olatzi pasaztegien bezala, tantoak eginak asko izan ditu, baina Oida, galdutakoak ere, hori. Irribarria saka airez erantzun, Eurenek atzeratu. Agur bero bat ere bidali nahi digu Jose Mario Termi lagunari. Urte askotan izan dugu hemen, da oraindik ere urte askotan izango dugu. Baina esaten digu, ezetik jarraitzen duela gustora eta antxe dagoela ondo. Anima Jose Mario. Ezkerrez Bernaula. 3 tarietik atzera Irribarriak. Bernaulak zeitik eraman. Boleaz, pelota txikituz Irribarria, baina jaso egin Eurenek. Irribarriak zabalera. Eurenek, ala! Ze egin duen Azpeitiarrak. Ze pelotak aizto utzi dion Irribarriak zabalean. Iritsi bakarrik ez.
Zabaletik zabalera jokatuz, berak jokatu. Bai, ala zen. Horita. Kristobolea eman dioekin, gero zabaleko pelotare oso ondo bihurti du, baina 8-11. kontra erasoan ikerrizko tante politia du. 8-11. Goleaz Irribarriak erantzun. Ezkerra zarain. Bernalaren pelotaka da. Gabirondo zeitik. Gabirondo kesko inozatzera. Bernala, botu txarra egin dio, no jaso du. Irribarriak zabalela minik egin gabe. Egurenek ere bai, txokora minik egin gabe. Bernala laudarretik. Epa. A ver, juezak, vuelta. Bai, Onda mandakoan, nik uste baietz. Bara, Bai. errepikapen ikusi dugu. Ikusiko dugu. Bernala pelota jo. Bai, azken momentuan, bai. Zen, pelota gaiztoa eta ez zauken ezer ere. Ez. Kontra honek izan. Eguren ezak txokatu txokora, Irribarriak gora! Bederatzi eta 11. Eta gainean dia, lehen bezala xe bitantuan. Pentsoan, egon dira 6 tantoren errentarekin bi aldiz. Bai. 4 eta 10 da 5 eta 11. Eta nesketan ere antzeko zerbait pasa. Eta orain bi tantora. Irribarriaren sakea. Ezker Gabirondok, zabalera. Euren berriro atzeratu. Irriste gendu, ezker ezazen eraman. Meritua Eurenena, 10 eta 11. Eta badatozti. Aber gaidian... Etorri irat. Hola. Hor, irriste gendu izkatxo bat Gabirondok. Eta begira, 11 eta 5 egotetik, tanto batera. 10 eta 11. Bueno, aber errenta honi euste joten. Ze ormaizteiko txakurrena, harrapatuta pasaite izunean, Bai, moralari igual jetxitea eta... Bai. Atzo bertan, begira, hemen Oian Etxeberria eta Carmelo Loza, baina da pesit eta unaz landaren kontra, 8 eta bat egon ziren irabazten, 12 eta 5 ere bai, eta gero galdu gintzuten, agita bietan eritz. Beti bentaja izatea hobe, baina. Eta guk, betikoa, bidali nahi baldin baduzu mesuren bat, lasai bidali, esan nun ari zareten jarraitzen. Etxean, herrira baten, atzo adibidez, apetzitxak izaten zian jo, da begira, familia Cambrilsen danek ikusi dute partida da, ez ondo. Gaur gainera, edo zeineratan ikusten da, lehen telebista behatzen den ikusteko, baina orain eskuko telefono hauetan, lehen eta nire ondo ikusten da. Etxean baldin mazaude, noski ba, telebista ondien ere ikusteko aukera. Normalian dena dakago mugikorra eskura, Bai. eta ez da baitzakik. Tanto batera etorri dela ba, Eiguren eta Bernal, 10 eta 11. Jokoan tantoa. Ezkerrez jaso Gabirondo. Eiguren, zabaletik txokora, Irribarria jaso, aukera azpikerra. Ezkerrez moztu, tanto. Gabirondo zabalerako bidea hartuta zeukan, Irribarriak atzera joa behar izan du, eta 11, Bai? Eta partidu erdian, ba, A2. Partiduko bigarren berdinketa. Joan ikusi behar bigarren zatian zeposatzean. Binakokoa genuen orain arteko berdinketa bakarra eta orain 11 da. Eiguren ezakea. Goleaz Irribarriak utz. 12 eta 11. Lehen biziko zaurretik Hori da. horriak. Lehen binako berdinketa esan dugu, ordura bitarte Irribarria eta Gabirondo aurreratu dira 2 eta utz, eta lehen baldez ditugu urdinak atzetik. Orain arte beti aurretik izan dira. Eiguren zakean, 12 eta 11. Irribarriak zetamonos erantzun, Eigurenek atzeratu. Bostetik Gabirondo. Bernal entzateri importantea. Heno pelota batzuk aldu ditu. Eta bere laguna hola zegoen ikusteak atiatzak egin gomandan. Eigurenek ezkerrez, oso ondo. Errebot ondotik Gabirondo geraman. Eiguren. Ala moduzko diparetakoa. Ondo Irribarria. Ezkerrez Bernal jaso.
Ezkerrez Gabirondo Zabalera. Aire zondo Eguren. Gabirondo bostetik. Eguren ekirutik. Ezkerrez Irribarria. Seian Bernaola. Lautik ezkerrez Gabirondo. Bosterritik atzeratu Bernaola. Ezkerrez Gabirondo. Eguren pelota bila Zabalera. Laugarrokatik eraman du. Ezkerrez Gabirondo. Ezkerrez Eguren ondo. Boleaz Irribarria. Minek egin gabe. Egurenen pelotaka da atzera doa. Seitik aire zondo. Gabirondo. Luzeko gatze erabaki. Bernaolak eta tanto. Gabirondo gautakoa. Ez zuen ba, pelota horrek ezertzu ere gane Ez, kontra kantzara. bai, etzan galtzeko pelota. Eta bain bere buruaken aserre ikuste dugu. Atzelariek ez dut tantorik egin da, irunak galdu dituzte. Eta bi aurrelariak enpresaken entrenatzen dira, ez da? Etorkizun handikoak izan etezkenak. Bai. Tanto galdu du, ez teke zinena laukadan galdu. Eguren sakea txokotik txokora, erantzun Gabirondo, txokoan berriro Egurenek. Gabirondo kazeratu. Irribarriaren pelotaka da. Seitik Bernaolaren pelota gora. Galdu duen laugarrena. Zabintxe bukatu da. Gorrien bolada ona, 8 eta utxeko partzialarekin jene. Horrekoan arkaitzekin du oparia eta oain bana ingeruk. Pelota aldatzeko pentsatzen nahi dira. Pelotekin ere askotan komentatu dugu, zurekin ere komentatu beharra dugu. Zenbat irabazien garai baten pelota alteratzen zen. Frontisaren kontra, ezker konetaren kontra, horren aurrelariak, gero antzelariak, gero kontrariak eman, dena probatu. Eta horrein ez, ja, esaten du, superenak horrein duzela. Irua, bia, dena delako. Sake Irribarriaren zata, 12 eta 13, emozia badako agula bai. Sake atera du, kontuz. Hemen pasarik ez dago, eta pasako marra gainditzen baldin bada, falta da. Onda horren ditu da pelota. Bernaolak. Ez Irribarriak. Gabirondoren pelotaka da bikaina. Bernaola boleaz. Koiztu. Irribarriak bota dejada. Eguren ekaso. Irribarriak bitaritik atzeratu. Arazoak Bernaolaren zat. Ezin. Amairuna. Bai, eta kosta zaigu urdinen olako tanto bat berriro ikustea, Hau izan da, hau izan da, lehenengo zatian minutenaren islada, ez? Gabirondo ondo hasten du eta Ikarre bukatu. Baina bolada luze batez kosta zaigu. Marka gaioan Amairuna. Sake Irribarriak. Egurenek erantzun. Gabirondoren pelotaka da bikaina, kozatuz. Boleaz Bernaolak eraman. Gabirondo kazeratu. Aire zondo Bernaola. Gabirondo kaskarrez. Egurenek aukera txokoan ez asmatu. Irribarriak atzeratu. Bernaola kaskarra aire Zabalera. Irribarria jaso. Bernaola botera kantza erdian, lauterritik. Iker ekik Zabalera, dejada Egurenek. Ara. Leheno Egurenek egin den gauza berinak egin izan du orain. Eki Irribarriak. Eta Zabalen utzi dio Egurenek, baina ezin izan du jaso. Baingoan Iker Eguren atzian zekan, Hortxe zeon, sartu bali mazan, ez dakita inera bikorra izan zen. 14 eta 13. Eguren sakera. Atera du. Ezkerrez Gabirondoko ondo erantzun. Ondo Bernaola kusatuz. Erreboteko zulun notik Gabirondok eraman. Ez du txarrak Egurenek. Irutik ez du kusatu. Irribarriak Zabalera. Egurenek ezkerrez. Atzera Gabirondo. Bernaola txokoan. Irribarria jaso iruteretik. Bernaolak lautertik. Ezkerrez Gabirondok eraman. Eguren aber. Zabalera kruzatu. Ez jaso Irribarriak. 15 eta 13. Bai, ni ikusit jasotzeko mokoa zula Ikerre, baina oso ondo nasteu ezkerrakin jokoa Egurenek eta... Zuri eta zizuen niri bezalaxe, Iker eki.
Posiblea. Bai, nire bai. Lehen beti ditu bera, Iker Irribarrearekin orain. Euren esakea. Txokori txokora. Gabirondo zeitik ezkerrez ondo erantzun. Bernalak eskuinez. Ezkerrez. Gabirondo. Bernalak jetzi. Txokoan, Irribarriak, Eurenek atzeratu. Erreboteko zulundutik. Gabirondo geraman, ez du txarra Eurenek, txokoan. Irribarria txokoti txokora, Eurenek jaso. Aukerako pelota Irribarriak ez da asmatu, ez da ere Eurenek. Irribarriak atzeratu, pakebila. Aire zeraman, Bernalak bolea zabalean, Irribarriak jaso Eurenek. Ezkerrez Gabirondok, nazian dijoa tantoa. Atzera Bernalak. Ezkerrez Gabirondok. Ezkerrez Bernalak. Atzera Gabirondok. Botera rebot nondik eramando Bernalak. Ekik zabalera kanpora. 16-13. Oker Escalimanagoan, tantore ematezen du lehenok alditan dakoela. Oker Escalimanago galdu duen lehenengo pelota, Eki Irribarri. Behar bada bai, oain ez daka Gutxigatik, baino pelota kanpora. Azpeiti arrasakea. Galtzen egon dira 11-5. Irabazten ere gira 16-13, 11-2 partidalekin. Sakea Gabirondok erantzun. Egunen etxakoan. Irribarriak atzeratu. Bernalak, botera, eraman. Eskuinez atzeratu. Ala! Atzeratu Gabirondok. Sotamano sortu da pelota hortara. Bernala ezin eraman. Gabirondori apuntatuko diotanta. Estela tantorik gabe daukat eta 14-16. Eta tantoa garesti daude, Benderak nahi dute finaleko txartela eta... Ba, esan dugu lehen lan asko egin beharko zutela eta partido gorra eta momentu zide hortatu dikoa ean, Bai. Ordu erdia partido hasi dela. Hasieran bazi duri, errixago buskatuko zela, baina gogortu da. Irribarriak, ezkerrez Bernala jaso. Gabirondok, pelotak da bikaina, errebotera doa. Bernalak eraman, ezkia sartzen utzi errebotean. Irribarriaren pelotak da. Boleaz Bernalak hau ere bai. Irribarriak irutik. Eta Bernalak beste bat ere bai. Gabirondok atzera. Eta Bernalak hau ere bai. Lau aldiz defenditza tokatuko oso ondaria da defenditzen. Eta bosgarrena ere bai. Gabirondok, atzeratu. Eta seigarrena ere bai. Euren ez egin ezaki. Zazpigarren ere bai ere txokora. Lauterrin dazkankak finkatuta eta... Zortzigarren pelota Bernalaren zai. Bi urdinak ari dira Bernalaren kontra, oraintxe arnasa pixkat. Euren jodo pelotarekin. Eta orain zabalera, Bernalak eskuinez. Ezkerrez Irribarria txokora. Ene! Katia nintzai ezko pelota. Unibertsitateko kampuseraino bidali du pelota. Bai, alaxi izan da Katia nintzai hor nomaiz pelota eta... Publikoan hirugarren pisua jo behitzat. Bai. Zaila zen hori egitea, Zaila bai zen, bai. 15 eta 16. Asko balio zuena. Bai. Pentsa, hiru tantoko aldearekin egoteko aukera izan edo tanto bakarrorekin. Eta Bernaolantzako tanto gorri izan da gaina, Ba, 8 pelota kontatu dizkiogu. Zer pasako arresto. 6 airez jotakoak izan dira. Defensan. Irribarria, saka arresto eta txokoan tanto. 16. Partidoko laugarren berdinketa. Eta ez dio tankerik hartzen ze pasaleiken, Hasieran urdinen aldeko apostoa egin, Zer gauza. Bai. Gero badakizu, 21 egiten baldin badute, partida 23 luzatzen dena. Eta 22 egiten baldin badute, 24. Eta 23 egiten baldin dute, 25. Hori lehen urtean jarritzen, final erdietarako. Ez zen lehen urtean behin bakarrik ere pasa, atzoko 3 partidutan ez da pasa, gaurko lehenengoan ez da pasa, baina nor daki. Pasako balitz nobeda de orduan.
Horrein eta lan gehiago egin behar. Gabirondok ezkerrez, partida amazeina. Hala! Egurenek aukerako beste pelota bagaldu du. Bi jarraian. Orantxe arte bete-beteko partida egiten ari zen Azpeitiarra. Bai, oso txukuna Txokati izan. Zabalera galdutakoarekin, eta orain mozten alegindu den hortan, urdinak, 7-6, tanto batez aurretik ane. Bai, oso txukuna izan lanian, ezkerrakin oso ondo, jokoan hasten, erremate honak ite, baina azkeneko biotan utxa ondi xamarra indu, eta horren poderioz, tanto batez aurretik urdinak. Hor, batek esate dugu markagailoak izki dagoela, hori ohartu gara eta lasai konpondu dugu. Kontaketan dando arekin, baina tekla hor txekatitu da geldirik eta ezin izan da mugitu, beraz konponduta dago. Baina zuek lasai, komentatu behar duzuena, lasai izan. Peloteriak atzeenean, freskagarri bila etorrita Eiguren, eserita bere atzelaria Bernaola, bi urdinak ere Irribarria eta Gabirondo eserita. Lehenengo partidan gogoratuko dugu. Olatz Arrizabalagak eta Leire Galeanok irabazi dutela, 22-11 Amai Aldai eta Uxu Osesen kontra. Eta finaletako txartela lortu dutela Gernikarrak eta Antzolarrak, eta finala larun batean Leire Garai eta Andrea Kapellanen kontra jokatuko dute. Bi Leire izango dira. Bata aurrean Garai, beste atzean Galeano. Larun bateko finalean. Irribarria sakera. Ez, Andrea kilometro desetik berkoitu lan etortzeko, baina guztu etorrikoa. Atzera Gabirondo. Bernaola gaire zeraman. Ezkerrez Irribarriak. Boleaz Bernaola. Irribarria gutxi. Gabirondoren pelotak adatzera. Bernaola bere tokitik atera dute, baina boleaz ondo defenditu da. Txokoan moztu Irribarriak. Atzera ekigurene. Gabirondok, zeitik ondo atera du. Bernaola kirutik. Gabirondok. Ondo eraman du, ez zuen arreza. Eigurenek atzera. Gabirondo lanean. Bernaola lotik. Lozatuz. Zotamanoz bikain Gabirondo txokoan, ez du ondo utzi. Eigurenek, ez da ere Irribarriak. Atzera Eigurenek. Gabirondo justu eraman. Eigurenek botera. Ezkerrez airez eraman Gabirondo, aukeraka Eiguren Zabalera tanto. Amazazpina. Elkarri opari amutxan barratzen dizkote, txokoa jolasian ibilia pixka baino. Azkenian Eiguren bukatu du. Amazazpina. Bai, eta bete-beteko partidua. Azken tanto sorta, horreka erakusten ari zaigu, 11, 13, 16, orain 17. Gaurkoan igual izango eguna orduan. Igual. Zaka Eigurenek. Atera du, erdi-erdira. Gabirondo gerantzun. Eigurenek atzeratu. Boleaz Irribarria. Eigurenek irutik. Bernaolak. Kantza horrien Gabirondo. Bernaolak ez du binez. Ezkerrez Gabirondo Zabalera. Badoak Eiguren pelota bila, ondo harrapatu du. Boleaz Irribarria txokoan. Bernaolak ezkerrez jaso. Gabirondo bostetik. Eigurenek atzeratu. Boleaz Irribarriak ezin. Ez zuen da, pelota horrek ezertxo ere, ezertxo ere edo. Atzeaka... Emateko pelota zela. Bai, baina nire zuzitatzen dira ikusteko biazula. Atzeaka pagutu pauso batzu. Eta hola pelotan atzeaka itzia zaila izatea. Beti txikitatik erakutsi guten gauza hori da, pelotan beti aurreaka. Hori da. Ondo erakutsi zizuen. Eiguren esaka, txokoti txokora. Gabirondo gerantzun. Eiguren etxekoan, Gabirondo jaso. Eiguren ezkerrez atzera, Irribarria atzelari. Eiguren Zabalera, Irribarria iritsi da binezin jaso. 19-17. Emeretzita mazazki. Hiru tautxeko partzialarekin, gorriak. Irribarria freskagarri bila, eta atxeen hartzera. Bernaola eseri da.
Gabirondo ere bai. Zuti dagoen Agiguren, markagailuari begira. Sarritan begiratuko zaio markagailuari hor jokan zaudean ez da, Bai, ni behintzat. Naiz aki nola di joan bine eta berriro begiratu. Bazpareko probatu. Aurretik zazenean behintzat gehiago, sinisteko. Eta kontrioak ikuste dituzunean ies egin da dauela, Galtza bete lan. 19:17. Batek gogoratzen dugu Manes Arrietak Lorenzo Arrabarrena joan zaigula eta komentatu dugu gaur dela. Joan larun batean azkenekoz gainera egon nintzen berarekin. Bigarren mailako buruz-buruzko txapeldunak izandakoa, beste pelotarioen diba zuen orduan aholko emaile botilero, Miguel Soroa handia. Sakea Egigunen entzat, bi tantoko aldearekin emerezi eta mazazpi Antiguan ere askotan ikusten genuena. Lorenzo Arrabarrena mairako ere lagununa genuena. Sakerako, ajedrezerako ere aparta zen. Oian bero. Eguren ezakea. Ezkarrez Irribarriak erantzun. Emeretzi eta mazazpi. Gabirondo kaskuinez. Bernaola gostaretik. Gozatuz, Gabirondo ondo. Errebot ondotik Bernaolak eraman. Gabirondo, berriro atzera. Tratu hartzen ari da Bernaola. Bai Irribarri eta bai Gabirondo bere kontra, behin zabalera Gabirondo, tanto! Intentzio guztiarekin. Oso ondo zabale bat izan da. Eta Bernaola partido osoan usten eroiko zara bigarren erdi, baina horre izaten nahi da partida behantzako eta usten nahi da, Bai, ze tratu hartzen ari da, ze Irribarriak asko jotzen du zera, Gabirondo berak ere bai, eta horrein ze ondo engainatu egiten biak, zabalean tanto hori egin. Sakea, Irribarriak atera eta erantzun. Bernaolak. Gabirondo kaskarrez. Eurenek kaskarrez atzeratu. Irutaretik Gabirondo. Airez Bernaolak eraman. Irribarriaren pelotaka da. Bueno, nereza falta. Ez du eman, baina horre... Antigoko pelotak ezker arma berezia dauka. Batetik arma bera, gero kurba bat egiten du, eta gero kristala eta zarea dauka. Kastaki zarea jo duen, baina hor landarea batzu bat daude, eta landareak monitu ditu, nik uste... Aizea izango zen igual, Edo aizea pelota jasotzerako, Ara, honek zalantzarik ez dut. Irribarriaren pelotak ora. Ez, nahi iruditu zait osto batzu moitu diala, baina saria ez dula jo. Osto batzu mugitu dira, igual pelotaren eraginez. Bai. 28. Euren sakean. Daukar Diamote, sakeatzea jarri. Errebotuko zulondotik Gabirondok eraman. Euren beste bat atzeratu. Gabirondok ezkarrez haure bai. Eurenek atzera. Gabirondok airez. Eurenek ezaginez eman. Atzeraka doa Gabirondo eman. Bernaolaren pelotaka da. Irribarriaren bolea. Bernaolak botera. Tantoa importantia da ba. Ara. Gabirondo galdu du ba. Lehenago zen banu. 21 eta 18. Partidu hasi dela 41 minutu. Pelota berri askatu dio. Bernaola txoperenari. Euren bere azkezak atertzera. Baldin eta espaldi moto egita bandak egiten. Gabirondo gerantzun. Eurenen pelotak adatzera. Gabirondo kaskarri zeraman. Euren egotera. Hirugarreko aldoti luze. Irribarriak entrenatu. Euren egotera biterritik. Irribarriak erdikutxek inoz baino bena da. Eurenek txokoan. Irribarria zabalera. Eurenek azeratu. Gabirondo goztarritik. Laugarreko aldoti Bernaolaren pelotaka da. Isiltasuna Gabirondok. Bernaola lautarritik eman. Bostetik Gabirondo. Bernaola bostetik. Irribarriak airez. Euren zabalera minik egin gabe. Irribarria txakora. Bernaola jaso 21 eta 18 partiduan.
ezkerrez Gabirondok. Bernal azeitik, Txokora Irribarriak, Egurenek aukera, Txokoak jokatu, tanto eta bukatu da partidua. 22-18. Berrogeita 2 minutoko partidua. Sakez Egurenek ez tantorik egin, Irribarriak hiru egin ditu, irabazten oso eroso ibili dira, 10-4, 11-5 ere bai. Eta gero baina meiruan berdin dut gero, gora berak eta azkeneako gane, Iker Eguren Bernaola finalera, eta finala baina eta beretzea Unaslandaren kote izango dute. Bai, eta merezitako garaipena, hortxe ibili dira, baina lan oso txukun nahi due, asko sufritu due, eta merezitako garaipena. Bueno ba, zuk beti bezala nahi duzun egin, ni protagonisten bilano, abertzeko datzen diate. Iker Eguren arratsalean zorionak. Arratsaldeon, eskerrik asko. Esaten izan ondo eta esaten zen idan. Ez. Esan hasieratik oso inkomodo garru naiz. Ekik hasieran hor kiston gantzua sartu iskina oso ondo bilaitu da ni era galduta ibili naiz. Da gehien pentsatzen da hortik aurrera joko batzin kargatzi eta aguantatzi gehien faiagoa eta hola eta da aparte aingeru kiston partidin du, atzetik danan jasotzen zuen. Da behar ezkerre irazin dugu. 11-5 galtzen. Azte guelta eman diozuen. Bai, esan den bezala oso gaskia zen naiz ni, batiz bat, aingeru behar ondoa izan iten. Da gero parte horra ezegun bezala, gortzen jungea, gutxi faiatzen da konfiantzi hartzen. Bueno, objetiba pixkeneka betetzen. Aurrena Antigora tortzea zen, gero finaleriterako zelkatzea, eta orain ja finalian zaudete. Finala badakizu, baina eta pezetxe eta Unaslandaren kontra daukazuela. Bai, egile esan da torneo honetan joatzi otzentziela ilusioa hondi entziten, da oain finalea jauta zezanik ez. Da zapatu behira, oso atze honitzen behira partidu eta oso parte horra eukiko dugu, da irabazte hartengo beha ingerutani da hartetzeana. Beraiek ere alaxe esaten zuten, Beinatak esaten zian, bai, euzein enkontra izan ere partidu gogorra. Partidu gehienek ari ira gogorrak ateratzen, Bai, atzenin olago txapelkata eta jende oso ona etortzea eta lehenengo partidu zein finala oso gorra izatea eta hor, oso zai dana izateela. Lehen oitono jamarik esaten zian, bai, azpeititik lagunak, berandu gotorreko dituk igual zazpiretako autobusean da, bueno, momenturik horrenean nahiagatu dira. Ez gaur aurregun berandu baina ziren, da zarrera kanpune ontzin behira, da gaur oso goiz etorri eta hortxe hondi. Aitona eta bai, baina beste lagun batzu zila etortzekak esan zazpiretako autobusean da. Bai, hoi ebintzaz zure momenturik horrenean nahiagatu direla. Bai, ikusi dute gile, lehen guzuta bai. Ezkerra, behi gaiago da bulti ematen hasia, así que... Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. A Carmelo, ze kontatzen digon. Bueno, Carmelo, nioen beti askotan nahazten nahi. Bernaola musiko handiarekin zer ikusirik ez dako zuzuk aingero? Ez. Beti Bernaola eta bain aingerokin gustatu. Bueno, zorionak aingero. Eskerrik asko. Sekolako partida bokatu duzu? Bueno, jakin dugu, lehenengotatik sufriko asko, honek golpe bazke deki eta toketan zala sufritzi atzien. Hori lehenengotatik jakiot. Tanto baten kontatu izkizut, 8 pelota segidan defenditut. Bolea 6, botera bi, hori da tratu eman dizuena biak, bai Irribarrik eta bai Gabirondok. Bai, esatzuten moduen, lehenengotatik, eure kriston golpi gazasi, fresko, emoten pilo bat, denpora guztien dominetan, da guri toketan da defenditi, eta batzutan, olako partidu defenditzen, botain bidie. Zura altzen,
torneoan ikusi zenuanean, egurenekin zinela, esperaltzen nuen, finalera jagatzea? Ni etorri nintzen momentu disfrutetan, bakitik erroso momentu honien dabilela, ez haustien askotan eta oso ondo, eta bueno, baina nik esena, lehenengotatik disfrutetan, ondo jokatzen alba da, eta hori, alba heltzen finalera hobeto. Final hori zaila izango da, itxura bintzat, baina zapesatxe eta Unas Landa jokan daude, bereziki bainat. Bai, atxe ikusi nahan YouTubetik eta oso ondo ikusi nahan bainat, Landa bai oso seguro, eta aldun guztien gogu, baina, ze ikusiko da beste erriten du. YouTubetik ondo, ikusten da? Oso ondo ikusten du. Kategorian, ikusten dire fallo eta nondazen falloak eta euren punto fuertek eta han ikusten da. Zu lagunei eta etxeko eta sani ez du jartzeko YouTube eta partiduak ikusten da? Hombre, hori beti, etxetik eta beti hor da biz ikusten da, esatozte, amaitzen da partidu bieltzozte, sorizonak eta hori da, eta bai. Osunda gero. Vale, eskerrik asko. Bai, presti. Ekirri barri, Arratxaldeon. Txaldeon. Ze pasatu da? Bueno, beste asko jokatu dut, eta guk ezin izan dugu tanto bukau, eta galdu indula. Bentaja darra izan duzu, 11-5, Torro Ortegiaren egiten ondo, dominatu duzu, tantoak erratz bukatzen zen dituen. Egia esan, hasierako parten arki hasia, gozatzen da tanto eta bukatzen, baina, bueno, bigarren parten bai gehiago gozatu eta guk ezin izan dugu tanto bukau, eta horre onda aldea. Pena, ezta? Latza, bai. Anai ikusi ikerremenda, lehen guztua eritz hor da. Torri gira denek animazioa baino zeneko izan. Bai, familiko asko torri eta esan pena ez irabaztea eta berriz semifinaletan gehatzea. Altza burua, finalean izan zinen, amezetan, aneretzen posibila izan, baina zara egingo dugu da. Altza burua eta animo. Eskerrik asko. Bueno, eta azkenik faltazioikon protagonista. Arkaiz Gabirondo, Arratxaldeon. Txaldeon. Txaldela posibila izan, Ez zait. Netzago partidu, txarra ez duin. Aurretik hasi gira, gehu guelta eman digu eta ez da beti iguala pasa ez dugu. Ematez nuen, baigetzen, bentaja darra da. Bai, baino. 11-5 eta oso da izinetan jokatzen biok. Bai, baino, segulenik ez da sinisten, ze beti iguala baratzea. Hemen gizton buelta gautegi beti, eta gaur reala, ez da buelta izan, baina, bai, beti ez ezula fiatu behar, ez dela azkar etortzeila kontrariok eta, bai. Azkotan dominatu duzu, baina Bernaulak ere ze defentsa egin duen, Bai, Bernaula ez dautze dugu, oso pelotari seguru eta fronte honetan gainekiari jogatzeu, eurenekin batea eta, bai, horri tanto sartzeu gizton lana die, baina, bai, on. Ezinen tanto baten zu eta eki, atzera eta atzera, da gero Zabalean nola engainatu dituzun biak, amitxe Zabalean utziz pelota. Bai, zehozein marrazion ez, bestela lehen zanetena ezin zan tantio sartu, eta, ondo batea eta bastante, bai. Eskerrik asko, Gabirondo, animo. Vale, eskerrik asko. Bigarren partida bukatu da, orain hirugarrena izango dugu. Nagusien mailakoa, Olaetxe eta Espiroz, Fernández eta Olideren kontra, laster goaz gure tokira eta kontaketaren jarraituko dugu.
Arkin, kendu mundaten, nagola pixka kalibratzen. No, jarri? Ez, kendu. Gaitezue ba, hirugarren partidaren berri emateko prest. Atzo Unai Amianok eta Antxona Pesetxeak lortu zuten garaipena. Eta honek esan nahi du, orain jokatuko duten partiduko irabazleak finala datorren larun batean Unai Amiano eta Antxona Pesetxearen kontra jokatuko dutela. Goazen bada, 4 pelotarien aurkezpenarekin, Gerriko Gorriz ditugun 2 pelotariak biak ere irurtzungoa ditugu. Josu Ulaetxea, 23 urtekoa, 1,83 zentimetro, 78 kiloko pisua. Adrián Azpiroz, planta darreko pelotaria, 1,83 zentimetrorekin, 20 urte, 83 kiloko pisua. Oiek, Gerriko Gorriz izango ditugunak. Eta urdinei begira, Fernandezek txapelketako lehenengo partida jokatu zuen, gero bigarrenari uko egin behar izan zion, Errioxarra dugu, Jorge Fernández, Fuenmaiorkoa, 20 urte dauzka, San Cosme elkartekoa, 1,83 zentimetro nutzen du, 83 kiloko pisuarekin. Eta behi atzelaria, Aratzo Liden, Oriotarra, 22 urte, 1,83 zentimetro, 83 kiloko pisu. Garko jaialdiak ez dauka, iraupenari begira atzokoaren antzik, atzo oso luze joan zitzaigolako eta 3 ordu terdi luze behar izan genituen. Eta gaua epaileak horrari gira, pelotari esaten laster venga, egin beharreko lan horiek egin. Probatu beharreko pelota probatu dituzue. Eta lanean beretan jarri behar duzu. Ze txarra izaten den orain hanen lagunari ez duela torri zaio eta beti mikrofona horren aritu gero nok hori askotan somatu dugu ze txarra den ez duela torri. Bueno, bat kontatuko izotu zuena. Ez nahi izenik esatera. Eta bera badaki kontatzera noan ala gure lagun bat, zu gainera asko zena. Albistegia, eguerdiko amabiak ziren. Eta ziren, eguerdiko amabiak, albisteak. Ez du da torri zitzen. Hitz egiten hasi eta garai ordan Ardanzazten lehendakaria eta zuzen Jose Antonio Ardanzan lehendaka ez dula eta ezin segin. Eta hola 2 minutu eternoak egin zizkionak, ezer esan gabe, ez dula eta Jose Antonio Ardanzan lehendakaria ez zuen bukatzen da. Eta hor, hau gizen dira, eguerdiko amabitako albizteak. Hor bukatu zen. Eske, bizitza normalan oso gutxitan pasatzen zaigu gauza da, baina. Pasatzen denean, ze txarra. Joe. Tamen gainera, hitzekin egin behar duzu. Eta bi izan da hor nonbait, zuri bakarrik tokatzen zaizuria.
Irurtzun klubekoa baita ere, 20 urte ditu, bera da, Adrian Azpiro. Eta beren aurkaria, urdinez arituko dienak, delantero es de Fuenmayor, del club San Cosme, tiene 20 años y él es Jorge Fernández. Fuerte aplauso para él. Eta bere atzelaria, Oriokoa, Lazkaoko Lapke klubekoa, 22 urte ditu, bera da, Aratz Oliven. Estetxalo bere baderitza. Zorteon lau pelotarien. Bueno, gauzak ondo gaurrane, 9:00 bukatu dugu. Atzo jamarretan. Atzo luzatu zela, baino gaur. Sake urdin. Aratz Oliven hori darrak erabak edo. Zein pelotarekin ekin partidari. Azkenengo partiduan urdinako sondaritu ziren, baina zetxa, bereketa egin duten bi gorriak. Bai Josu Olatxek eta bai Adrian Azpiro, sekulako. Bai, kampiona, txapelketantako sorpresa izan dira, ezta? Bikote gorria, sorpresa izan da, eta... Batez ere Josu. Bai, eta urdinari lehenengo partidua ustez oso txarra entzuela, baina bigarrena aldiz oso hona. Lehenengoa desastre honek, ez zuten. Zake atere du Herrio Txarrak. Erlojoare martzan jarri dugu, 8:19 minutu. Kanta jokoan, Adrianek eraman Azpirozek. Moztu txapa gaina Fernandezek eta tanto. Herrio Txarrak egindako tantoa. Irabazleak esan dugu, Unai Amiano eta Antxona Pesetxaren kontra jokatuko dela finala. Eta atzo, Unai Amiano Irundarrak 18 urteko mutikoek jokatutako partidarea aparta. Hemen jendearekin itziten honez eta nabarmentzeko hori izan diate. Amianok entzun partidua. Denetatik egin zuen, ia dena ondo. Ezkerrez Adrianek erantzun, Adrian Azpirozek. Atzera Oliver. Asierrekin entrenatzen dabil gaina Amiano eta Asier guztatzen. Errebotean ia sartu da pelota, baina ondo eraman du Azpirozek. Fernandezek atzera. Boleaz Azpiroz. Fernandezek ezkerrez. Ezkerrez, Olaitxak. Gazo Oliver. Olaitxak atzeratu. Azpiroz. Ezkerrez Fernandez. Azpiroz egaldu. Bai. Jorge Fernández pelota bizi astintzen hasi da. Urdinak irabazen. Jorge Fernández eta Aratz Oliver. Herrio Txarra Zabaleti Zabalera. Azpirozek errebatu ondek erantzun. Fernandez irobarren batetik. Bozetik Azpiroz. Oliden. Zeian Azpiroz. Ezkerrez Azpiroz. Olaitxek eraman. Otaman oso Olaitxea. Gara, Fernandez galdu. Lurrea juntzaio zuzenean pelota. Bat eta bi. Olaitxea barkatu dugu da? Irurtzungoak biak, bi gorriak irurtzungoak. Zake harti atera du Olaitxea. Ezkerrez berak Zabalera moztu. Gazo Fernandezek. Olaitxeak otera. Otera aztarrean ezin. Eta zaila zuen. Hori denek jasotzeko merito Olaitxer. Lehenengo berdinketa. Bina. Aratz Oliveren ezaugarritako bat oso pelotari segurua dela da, baina orain kontan, ezin izan du pelota txoka. Ez dira errezak izaten, bote lazarrako bote txikiko pelota jasotzen. Ai. Orain sakez. Olaitxeak sakez Zabalera atera du. Eta tanto. Galtzen hasi dira, bi eta huitz, baina bota maino eta markoa joan, irabazten girutan.
Saque atera dola etxea. Zupamano zerantzun Fernandezek. Tiros. Lauteritik atzeratu. Hori dena. Azpirozek eraman. Iruan Fernandezen ezkerka da bikaina. Errebotera doa. Azpirozek ezkerrez eraman. Errioxarra beste pelotaka da. Tablutza jotakoa. Kaso Azpirozek. Txokoa Fernandezek. Azpiroz azutia. Tal pelota jaso. Hori den. Bolea Solaetxea. Ezkerrez Fernandez. Solaetxea Zabalera. Eskatu altzerariak ondo. Hori dini utzi dio Fernandezek. Azpiroz. Pelotalekuetan, atzerariak ere zenbot aukera duten beste pelotalekuetan ez bezala, Zabalean txokoan imintzeko, Hain pelotaleku txikia da. Askotan ikuste ditukola lau peloteriak hiru lauko eta zerbota. Eta politia da, eta nik uste behaire gustatzea. Bai. Atzelari askori. Atzo lizeak egin da komentatzen beste pelotalekuetan ez dute aukera izaten da, emitzeko zatuz. Bai. Aire Soliden. Aber, juezak. Vuelta ez. Tanto hori. Badauka duda. Borna Fernandezek, gero Olaetxeak. Aire zena. Ez dakit. Nik emango nuen, baina jueza da hortara. Nik nizkoza. Baina Olaetxeen bolearekin, tanto. 4-3. Oso modu urritu du. Gina algon dira, Iruna ere bai. Bai, tanto azkarak izatera ideala komentatze ari joan, Ez dira asko pelotatzen nahi. Bai alde batea zen beste azkar bukazera idia. Olaetxezek Zabalera. Tanto. Hor kontuz, zenbat eta gehiago bosterriko marrara arrimotu pelota. Arrebotean gartu izateko arrizko goten da, eta orain alaxe pasatu da. Bai, ondo sakatzen nahi da, Olaetxea. Zake atera du, Zabalera. Hori denako zondo erantzun. Azpiroz, Zapera. Bitik ezkerrez atzeratu. Batxeak. Hori denek atzera. Azpiroz, zigarren badran. Aire atzera. Ezkerrez Azpiroz. Ezkerrez Oliden. Azpiroz. Fernandez Arriozarra. Olea Solaetxea. Atzera Fernandezek. Ezkerrezia gorputzan sartu zaio, ailegatu da. Azpirozen pelota. Atzera Fernandezek. Boleaz txokora oso ona. Azpirozena. Olaetxea bere lagunari laguntzera. Oliden. Bostean Azpiroz. Ezkerrez Oliden. Ezkerrez Zabalera Azpirozek, Oliden ezazo. Boleaz Olaetxea txokoan ondo. Fernandezek ezkerrez. Boleaz Zabalera Olaetxeak. Txokora Zabaleti Fernandezek. Zazo Olaetxeak. Azpirozen pelotaka da. Hernández. Olaetxea. Goia baina barruan. Oliden. Arrimotutako Azpirozek. Azena. Oliden. Bakizue, gogoratu dugu. Bikote irabazleak, finala. Larun batean, Onaigan Miano eta Antxona Pesitxaren kontra jokatuko duela. Ara, Fernandezen pelota txapara. Intentzia bai ona, baina txapara eta zigetein. Kontan borrokatua joan da, ne? Bai. Lehen esan de tanto motzak izan dut izela, baina bai kontan lan egin duen eta borrokatu izan da. Sake Olaetxearen zat. Larun bateko bi final erabakita. Emakumezkoena Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeano jokatuko dutena Leire Garai eta Andrea Kapellanen kontra. Gizen askotan bi izango dira bata promesatan. Hor, Beñeta Pesitxeak eta Unaz Londak Iker Egiguren da Bernolaren kontra. Eta nagusitakoa ikuskizun. Bikote bat hor daukagu, Onaigan Miano Antxona Pesitxea. Bestea lastar gaitu nuen, gordu hori baino lehen. Atzera Olaetxea, Aire Soliden. Irutik Olaetxea. Ezkerrez Ferrandez. Zama gainan moztu Olaetxea, Jasa Fernandezek.
Txokora Olaetxeak, hori dene jaso eta atzera, pakeak harri honek. Goleaz Aspiroz. Fernandezak atzera. Ezkerrez Aspiroz. Txokoan Fernandezek. Olaetxea Zabalera. Hala. Fernandezek dejada bota du hemen Zabalean. Baina galdu egin du pelota. Eta 7-3. Lau tantoko aldea, hane. Iruna egon dira. Eta 7-3. Bai, Zabalea deja nahi izan du, eta etzan intentzio txarra, baina txapa joio. Bueno, bagoazen berriro gogaratzera atxeina Zabaliatuz. Antigua auzoko taberna sorta txapelketarako lagungarri egiten zaigu eskaintzen digutena eta balio handikoa dasko. Jose Mari Taberna, Platero, Antiguako Bodegoia, Banena, Gasteiz, Trikuarri, Jan Bentaberri, Altzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika Taberna. Urdinak hartu beharreko atxeen hartu dute, gorriak oraindik eserita. Eta oraindik ere aukera badaukazu, mezuren bat bidali nahi baldin badiguzu, nondik ari zareten partioa jarraitzen esan, edo partioaren inguruan, edo beste zerbait esan baldin baduzue, lasai. Oian Ibarrak esaten digu, aurreko partiotako emaitzak, ez da denbora asko gogoratu ditugula, baina berriro gogoratuko dugu. Olatz Arrizabalaga Leire Galeanoko 22, Amai Aldai Usue Ososeke 11, Iker Egiguren Bernabalako 22, Eki Irribarriak Abirondok 18. Tanta jokoan. Gainera askotan guztitzaigu komentatzean, besteak beste, ez dago alako jendea partidok ikusten arratsaldeko 6 horretatik, bakitza galduenean etortzen da, eta datorren arentzat, lagungarri madituko nago. Bai, inoiz ez da oso beran errepikazia. Hola, denak eguneratuta daude. Ara, Olaetxeak boleaz galdu duen pelota, 4-7. Olaetxeak galdu duen lehenengo pelota. Saquea Jorge Fernández Arriozarentzat. Saquea atera du. Azpirozek eskerrez oso ondo erantzun. Golean Fernández. Eskerrez. Zabalera Fernándezek orain, jaso Olaetxeak. Txokora Fernándezek. Olaetxeak ere eskerrez atzeratu. Aire sorido ondo. Olaetxea Zabalera. Jaso Fernándezek. Azpiroz. Laugarren kuadrotik. Ezker soliden, Goleaz Olaetxea txokoan. Tiroz. Oliden kantxarrian. Azpirozek ezkerrez bostarritik. Oliden. Arrimotutakoa irurtzen atzelariak. Atera. Oliden bostetik. Politia da ezkerra, bi atzelaren arteko tikitak hau ikustea, Bai. Ara, Piedre. Ez zuen espero, Fernandez pelota, Olaetxea joko zuelakoan, Azpirozek askatu dio, utzi gendu, eta Fernandez galdu. Piedre. Bai. Zuek alazetan dezu? Ez? Zuen alazetan dezu? Ez dut ezagutzen Olaitz. Datorren pelota, zu galtzen duzuna zu jo zaitu belako, nola hitzen diozu? Ez dakit, ez Guk azkaitea lan da, Piedre, eta, bueno, beste toki askotan, Piedre. Guk ez dakau Olaitz bat konkretuki hori definitzonik. Nik behintzat ez dakit. Bueno, guk Piedre eta ala ikasi genuen da alazaten dugu. Behirazi eta lau. Beti ikastea ez duzu. Ezkerrez oliden ezakea jaso. Azpiroz. Oliden zeitarritik ezkerrez. Eskuinaz Azpirozen pelotak aderra, airez erantzun Olidenek. Olaetxeak otera minik egin gabe. Ezkerrez Fernández jaso. Azpirozeitik. Ezkerrez Oliden.
Zalantza izan dugu Olaetxeak azkenerako bera jo. Fernandezek atzera, Boleaz Azpiroz. Fernandez emoztu. Olaetxeak jaso. Fernandez Zabalera baino eskura utzi dio eta katxa erdian. Ezkerrez atzeratu hori denek. Zeitik hori den. Olaetxea Zabalera, Fernandez pelota bila. Ondo Arrioz zara. Azpirozek iruteritik. Dama duzko biparetako batekin. Boleaz Olaetxea Garro. Olidenek. Olaetxea biparetakoa. Minekin gabe. Zabaletutxekoa Fernandezek. Zabalera Fernandezek. Olaetxea kortxe utzi. Jaso Fernandezek. Azpirozek ezkerrez. Lau pelota irek iruko sortu horretxe. Olidenek irriztegin du, jaso, Olaetxeak aukera, luze. Sotamanoz Olidenek, Azpirozek txokora, Fernandezek biterritik, Azpirozek bosterritik eraman, ezkerrez Zabalera indartzu kanpora, pena. Pena zaba. Ze pelotaka poliki izan ere. 10-4. Pelotaka traketxak egon du dira, tantontan, 3 biparetan ikusitugu efektiboak izan ez dira, baina azkeneko honek mezizun ona izatiak. 10-4. Segitantoko aldea. Olaetxeak eta Azpirozek. Irabazen hasi bai hasi gira, Fernandez eta Oliden, bigeta huts. Baina gantzen ari gira, 10-4. Eke Olaetxeak atera, Boleaz erantzun Fernandezek. Olaetxea Zabalera, tanto. Leheno egikurinik gertatu zaio dantzera, pelota hortxe lotuzak ez dut zaio eskuan. Katia tintzaio. 11-4. Eta baltxe tarte politi hartu du, Ba, zulo handia da. Lan erditan, zulo handia. Lehen antzera ibili dira, aurreko partidan gero galdutenak orduan 11-5 egon dira. Zaila dago. Bai, Ez asmatzen ari. gaur ez da bere gura. Bai, irregular xamar ez da? Txapelketa eta ikusi da Fernandez. Baute elkarri zarrezen ari bikotek. Nire gustatzen zait, bikotea hola elkarrekin izketan ikustea. Ezagutu ditut nik profesionaletan, eta zut izenik esango, baina elkarrekin hitz egiten ez zutenak. Baina ez aukian partidan zehar ere ez, eta... Bai, hori transmititute azkenean. Bai. Bueno, joko eteni daukagu. Zazpitantoren errentarekin partida hasi dela 17 minutu. Sake Olaetxeak. Josu Olaetxeak. Ordoa sakera. Olidenek erantzun. Olaetxea Zabalera gurutzatu kanpora. Gurutzatu egia bidali. 5-11. Biziak ez da eskutuko da. Lauta utxeko buladatxea izan dute. Pagar bokatu da. Sakea Jorge Fernández entzat. Sakea atera. Azpirozek azkarrez, bikaina erantzuna. Zabalera. Olidene bostetik. Azpiroz. Oliden. Lauteritik atzera. Olidene jeso. Azpirozek azkarrez. Oliden. Arrimatuz. Azpirozek azkarrez, bikaina atera. Bi besoa eder dituen da defensa bikaina ere bai Adriano Azpirozek. Oliden. Arribatuz. Bestetik azkarrez Azpirozek atera. Olidenen pelota kadabona da. Eskuinez eraman. Atzera Fernandezek. Boleaz Azpiroz. Fernandez etxekoan. Aso Olaetxeak. Lauteretik Oliden. Ezkerrez Zabalera.
Azpirozek, Fernandezek atzeratu. Aure aire zeraman Azpirozek. Fernandezek beste bat, hau txokoan. Jaso Olatxeak. Txokora Olatxeak. Jaso Fernandezek, aukera Olatxeak. Txokoan. Jaso Fernandezek, Olatxeak, aukera ez. Ara. Azpirozi utzi dio. Olatxeak beritzat eretzen pelota txarra. Bote koskorra egin dio Azpirozi eta pelota galdu. Bai, esku-eskua zekaten tantua, ze txokoan preso zeo Fernandez. Bai. Eta aukera zekan Olatxea beak sartu eta... Zeita ameka. Tanto bukatzeko, baina... Azpirozetek etzun pelota dio espero. Saca Fernandez alto. Ezkerrez Olatxea. Hori denen pelotak da. Sotamanos Azpiroz. Ezkerrez Fernandezek atzeratu. Arrimadutakoa. Ezkerrez Azpirozek atera. Fernandezek txokora. Azpirozek antzeman dio, iritsi bai txokora, baina ez jaso. Ondo utzitako izan da. Herriosoraren meritua. Bai, oso ondo utzitako izan da eta naizta jokaria ikusi oso zaila zen, errateko. 7 eta 11. Sakez momentuz, Josu Olatxeak bitan da. Jorge Fernandezek bakarra ere. Balean bote egin, sakatera. Sotamanos erantzun Olatxeak, golea zutzukora biparetako alain Olatxeak. Tanto Fernandezek. Bizi joan da tanto aia. Guk kontatu nahi baino gizkorrago. Eta Fernandezek Zabaletik txokora egindakoarekin 8 eta 11. 4 eta 8 partida hauek ere ane. Eta berri zer bat ezte. Esan dugu mentaja derro zela, alaxe da, mentaja derro zela, dudarik ez dago. Mentaja borrizten. Fernandez ezake atera. Ezkerrez erantzun, ara? Azpirozek erantzun eta Fernandezen zatpelota olek etzun, ezertxo ere, baina galdu egin du. Ez dakiz datu okikoitu Fernandeze, baina bai asko ida denetatik egiten. Bai galdutako eta... Zei galdu ditu. Bai ba. Egindakoak 3. Bai. Asko ari irakotzen. Olatxeak bi galdu ditu, Azpirozek 2, 4. Bat galdu du Fernandezek 5. Seguren ari dena hori den. Egindako bakarra, galdutakorik ez. Ikuska bere linean, ez da? Bere ezaugarri bat... Seguru. Hoi da, segurtasuna eta bere hortara ira. Azpirozek gora. Neka duen 3. pelota. 9 eta 12. Eta kontoi honetan seguro jokatziak asko izan nahi du. Eta, a ber. Eta Oliven da hori da. 9 eta 12. Golea Olatxeak gutx, sake. Fernandezek sakez egindako lehena. 10 eta 12. Bueno, ba, emozioa. Bai, berriz 11 eta 4 egotetik. 12 eta 10. 6 eta bateko partziala. Olatxea sake zabal erantzun, bai, barkatuan. Ez, berriz ebitartuta daudela zetan nintzen. Eta azti biltzia hauela. Oliden, seguru, zean, Azpirozek 6-tik. Ezkerrez, Azpiroz. Oliden eglautik. Goleaz Azpiroz. Fernandez 3. kuadrotik, bikain atzeratuz. Errebotera da pelota. Errebotatuz Azpirozek ezin. 11 eta 12. Bai, eta esaten nahi gana, Olidenek serio seitze bau, eta Fernandez asmatzen hasti baldin da. Bai, galtzari hasi da, baina orain arrastuan sartu da. Partido honek arrisko izaleike. Ze pelota asko bihurritu nahi izaten nahi da Fernandez, eta utxak asko ditu, baina asmatzen hasti baldin da. 11 eta 12. Jorge Fernandezek eta Olidenek Senerretan asko zen kontrako irabazten 22 eta 6.
nena esan dute maitza, baina eta aurrekoak galdu egin zuten Julen Alberdi eta Ekain Lizeagaren kontra 22 eta 20. Eta ja bigarren ura irabazi orduko tanteagatik ja finalardiarako kartela lortu zuten. Eta finalardia noski gaur. Batanta jokan, 11 eta 12. Fernandezen pelota kadatzera. Kaso Aspiroza. Fernandezek atzeratu. Ezker ere Aspiroz. Eskuinez. Olidenek Aspirozek eskarrez erantzun. Zabalean Oliden. Olatxeak eskarrez airez. Fernandez Zabalera. Arro egin inik egin gabe. Olatxeak atzeratu. Eskarrez Oliden. Olatxeak. Arro eskura utzirio. Fernandezek atzeratu. Boleaz Aspiroz. Fernandezek bitik. Fernandez txekoan. Olatxeak indartzu atzeratu. Oliden atzerak akorrika. Bostenetik azkarrez ondo. Boleaz Olatxea. Fernandezek irutik jaso. Bosgarren kuadroan Aspiroz. Olidenek atzeratu. Lautaretik Oliden. Ezkerrez Aspiroz jaso. Fernandezek atzeratu. Boleaz Aspiroz. Olidenek eskatu eta atzera. Boleaz Aspirozek. Barruan. Fernandezek moztu txapa gainean Olatxea jaso. Eta atzera pelota. Oliden atzerak akorrika. Bosteretik ezkerrez eraman. Olatxea dejala. Fernandezek harrapatu. Ezkerrez Aspirozek. Olidenek ezkera ire. Boleaz Olatxeak utx. Amabina. Bete-beteko partidua. Eta lehen esan dugu eta baino... Ibili, gabai zazpitantarekin baino begira. 11 eta lau egon dira, 12 daude. Partiduko 3. berdinketa. 2 egon dira, 3 egon dira, 12 bozkago. Fernandez esakea, Boleaz erantzun Olatxeak. Fernandezek Zabalera, jaso Olatxeak. Miroz. Oliden. Seguru nahi amiano eta entzuna pezitzare partida segitzen ari dela. Larun batean izango dituzten kontrarien berri, lehendik ere badute, baina berori izateko. Eta Aspirozek eskerrez pelota gora, galdu duen laugarren pelota, eta buelta eman diote urdinak markagailuari. Aspaldiko partez aurretik. Bi eta utzazi dira, eta orain 13 eta 12 irabazte. Hobeto eta hobeto ikustitu gaia. Oliden bere hortan, serio, txoko nira, seguru. Eta Fernandez, bizi-bizi. Paso da. Olatxea zeke erantzun. Fernandezek, Zabalatik txokora. Olatxea Zabalera, jasa Fernandezek. Olatxeak atzeratu, Oliden, iruteretik. Piroz. Txokoan moztu Fernandezek. Olatxea jaso. Oliden egon moztatu. Olatxea Zabalera moztunek, antza erdian utzi. Fernandezek jaso. Lauta erdian Aspiroz. Olidenek atzeratu. Bostetik Aspiroz oso ondo. Oliden ere bai. Ondo egiten du Olidenek oso ondo eskatzea. Beretzat aukera gehiago ikusten dituenean Fernandezen zalbaina. Bera, orain eskatu du, baina Fernandez aurkatu Zabalera. Olatxea Zabaletik zutera. Atzera Fernandez, Boleaz Aspiroz. Ezkerrez Fernandez, orain Zabalera moztu. Olatxeak. Bigarren botean dio Fernandez, baina paiak ez ez. Olatxeak moztu txapa gainean. Nazian dijoa tantoa. Fernandez, dejala txokora. Olatxeak jaso. Oliden. Dejala Zabalera. Olatxeak atzeratu. Ara. Airez Oliden galdu. Galtzen duen lehenengo pelota. 13. Txokoa deja errekusita lindako izan dela, baina lehenko goko gaia berrartu zain. Asko hitzaiteio aurrelari Olidenek eta importantia da. Aurrelari berari ere segurtasuna ematen da. Bere buruaren zut aukerarekin ikusten duenean. Eskatu. 13.
neurketa gogortu zaigu erabatan, ja, ordu erdia. 29 minutu. Hola, bali bai joa atzo, baina behan dugu igual jongo gatxea. Igual. Sakez Josu Latxeak bitanto. 3-2koa eta 5-3koa. Eta Jorge Fernandezek ere eintzat 10 izan dena. Bi baiak ere, bi Mikel Arrege eta Txoperen alkarrekin eriketan. Lau peloteriak eserita eta temperaturean jetxe egin da, Bai, ja jertxia jartzen Gainean zabetu zen ezkio kalterik ez. Jendea larea guztua dago, Inorrek ez du aldeil eta lehenengo Bai, partidutik. guztua ematen du, ratzakaldea begiratuz, nola dauden armailak ikustea. Beti izan bat diogoko txopeketak xarma eta jendeak eusteio, zaritasunak. Bai, da gero gainera, jendearen gandikain gertu dago, ni biti zen pelotaleko bat, ateral pasatu behar zuen itxia dagoenean, baina hemen batzuk etorriko dira, otorri hartu delako, baina kalean bueltan dabilenak begiratuko eta zer dago, pelota partida da. Bai basartuko, Alaxe da, guri lasarte pasa zitzaigun, lasarteko plaza bagenekala okende izaneko frontoi bat, beti lepo. Eta hori kendezu gutenean, pelota lasarte galduntzan. Hori da. Oso ondo dago, kiroldegiak eta pelotalik itxia jartzea, horren kontra ez dago zerra, itzitik alde gaude. Baina herri askotan, herri txiki askotan eta herri hain txikiak ez direnetan, pelotalekoa zabali dagoenean, hor jendeak errezako behiratuko dio pelota partidari. Azpeitin fronitxikian bezala edo amezketan mertan postako baino da, bueno, toki askotan. Golea Zuzkirozek. Oliden ikatzera. Aires, Zuzkiroz, Ferranezek atzeratu. 13 partidua. Ezkerrez Azpiroz. Oliden. Ezkerrez Zabalera. Azpirozek. Aso Olidenek. Ezkerrez Olaetxeak, eta Ferranezek galdu. 14-13. Amalauta Meiro. Josu Olaetxea. Zaka atera du. Ezkerrez Olidenek gora. Sake zaila zan, ondo sakatu du eta sake zindako bezala montatuko banuke. Bai, 15-13. Sake zegendako hirugarrena. Nik alare sake zegendako denak ala kontatzen ditu. Nik errestoan utxe eta balakorik ez, azkeniako da sake zegendako da. Ui, sake labur atera du, baina begira tanto. 16-13. Sake zegendako laugarrena. Azten batekoa sakean garrantzia, Denbora gutxin. Bueno, ezakigunek zeinik irabazteko den partida, baina baldinetako herriak irabazten baldin batean, hiru nafarra izango benituzke finalean. Bueno, oraindik asko falta da. Azpiroz, gaur irregular xamal da bilkiguna. Galdu duen bosgarren pelota. Hemen atzelariak zailago dute tanto egitea. Ferrandezekean. Azpiroz jaso bostetik. Ferrandez Zabalera ederki. Tanto, bigarren botean ino darrepatu du. Josu Olaetxeak. Ferrandezek sake resto tanto. 15-16. Lau erdinketa partiduak. 2, 3, 12, 13. Laugarrena izango dugu. Azterrekin dugu. Azpiroz ezakea. Atzera Oliden. Azpiroz. Ondo. Oliden. Azpiroz berriro. Oliden. Olaetxe egiten dira. Ui. Lagunari laguntzera joan zaio eta kalte egin.
Olaetxeak galdu duen laugarrena, Amazinako berdinketa, partiduko 5. berdinketa. Fernández. Honi luze gimertze jo gero etxerako bueltan, Irabazten baldin maute. Hoi izan behar dut. Gustora jamada da bestela. Hoixe izan behar dut. Ezkerrez Azpiroz. Oliden. Azpiroz. Goleaz, etxekoan Fernández ondo. Baitxea. Oso Fernández. Entzarien eskero auzidio, Azpirozek eta Fernándezek azeratu. Errebotera doa, ondo Azpiroz. Txokoan, Fernandezen pelotaka da. Azpirozek goleaz. Baitxeak. Ara, hori denek galdu. Eta askotan irabazio galdu importantzia eskapati, baina ze garrantzitsua da bakoitzak bere bersio onena batea, eta naizta galdu ondo jokatze bali bazu, Baina... Azkenengo urte asko hauetan esango dute kirol askotan, kirola estadistika bihurtu da, ezta? Ez bakarri pelotan, gainera sortzen baldin bazera, bote zotakoak, aire zotakoak, eskal zotakoak, eskume zotakoak, hor estadistika denetara dago. Baina beste kiroletan berdin pasatzen da, futbolean zenbat metro egin dituzu, zenbat kilometro egin dituzu, zenbat pasa egin dituzu, zenbat galdu duzun, saskibalean zesanik ez, eta gauz saskibalean bertan ere, jokalari ofretzureko da azkeneko estadistikak. Bikoak ez da, zenbat batekoak, irukoak. Alaxe da. Eta hemen ere bai, eta gero guri gainera zuzenen gaudenean, kontatzerako balio dizki kontatuak izaten dira. Bueno, Olaetxea pelota galdu duela, eta beste berdiketa batane, 17. 13, 20, 14, tanto tanto gehien egin duena, Olaetxe. Fernándezak atzeratu. Azpirazen bolea. Ezker ezotzera Fernándezek. Boleaz, txokara Azpirazek. Baso Fernándezek. Azpiraz, golgarren kuadrotik. Oso gora gainera. Eta ordinak markagailan aurretik, buelta eman diote. Jotzaila handiako idakate. Ikustizkiozu besok eta ze palanka, Eta holakoetan kontroli gabe. 12 eta 13an izan ditugu azkeneko zaurretik. Urdinak eta berriro egira orain 18 eta 17an. Hemen izango dugu da, 21 bandakoa, uste da? Lehen esan dizut, igual behar dugu gara Olaetxea. Igual. Haka Fernándezek, Boleaz Olaetxea txekoan. Hasa Fernándezek. Mosteretik Azpiroz. Olidenek atzera. Hasa ezkerrez Azpirozek. Hiru terdian Oliden. Azpirozek utz. Emeretzi eta 17. Hiru eta utzeko partziala. Irregular xamar dabil Azpiroz. Bai, galtzaila azkeneko tantoetan. Begirane, irabazen zuen 16 eta 13. Urdina segi dituzte eta gorria bakarra. Fernández moztu, zapagainan hortxe, txokoan. Jaso Olaetxea. Fernándezek atzeratu. Azpiroz, bostaritik. Oliden. Ona pelotaka. Ezkerrez. Azpirozek, a ber, juezak. Tanto urdin. A ber, errepika beramen daukaguan, Azpirozek bostarritik. Boleaz Fernández. Zer diozu? Ez dakiz esan. Egia azkeneko momentun pauso bat bere gainea indula, baina nik enuke bako. Juezak ondo. Bai. 20 eta 17. 7 eta bateko partzialarekin. Galtzen zeuden 16 eta 13, irabazen ari gira 20 eta 17.
beste atxeen bat hartzen pelotariak. Hemen hori ez dela, ez jokatu noski baino, ez dela nahiko hasieran izan duten 7 tantoko aldea. 11 egon dira, 7 tantos irabazten, baina begira. Hiru partidutan pasa zeigoi. Bai. Alde esenteko tartekin handiela momentu batzuta, baina ez da izan erabakigarria. Neskotan ere bai, hor egon dira 8 eta 2, gero tanto batera torriera galdu dutenak 10 eta 11, baina galdu egin dute, baina beste bietan bai. Bai, Irribarria eta Gabirondo irabazten egon direnean 11 eta 5, gero galdu egin dute Egiguren eta Bernalaren kontra, eta hemen Olaetxe eta Azpiroz irabazten egon dira 11 eta 4, irabazten egon dira 16 eta 13, eta galtzen ari dira 27 Fernandezakera. Espera du. Boleaz, Azpirozek utx, Boleaz, Olaetxeak utx. 21 eta 17. Eta badirudi aurtengoan ere ez dela izango 22 baino luzeagoik. Bai. Sakate du Fernandezek. Ezkerrez Azpirozek erantzun. Egin. Olaetxeak, zugarera. Fernandezek atzeratu. Fernandezek bigarren kuadrotik. Azpirozek justu eraman. Ara! Eta harri sarragaldu. 18-21. Olako utxeagan esti batzeia, normalian. Zaila azkate gauzak, tanto bakarra zaila goita diko txartela iatzeko, baina segin gorra da. Hor da Olaetxea. Kantera. Ezkerrez Olienek erantzun 18-21. Azpirozen pelotaka da. Olienek ezkerrez eraman. Olaetxeak. Bere buruarekin ezarre. Gurtzen horrelaria. Azpirozen pelotaka da. Olienek ezkerrez eraman. Azpiroz. Hernández. Fernandezek aukera. Azterotzen nahiago. Boleaz Azpiroz. Ez du txarra Olienek. Hirugarren kuadrotik atzeratu. Eta bukatu da partidua. Olienek egindako tantoa. 22 eta 18. 42 minutoko partidua. Eta honen beste final bat eradakita dane. Jorge Fernandezek eta Araz Olidenek Unai Amiano eta Antxona Pezitzaren kontra jokatuko buena. Bueno, gustora balantzera. Oso gustua. Bai, aspaldi olako lanetan ibili gabe eta oso gustua du naiz. Bai, placer bat. Partido politak atera dira. Azkenengo biletan oreka gehiago. Galtzaileak 18an, lehenengoan 11an. Eta gogoratuko dugu nola gelditu diren finalak. Olatz Arrizabalaga, Leire Galeano, Leire Garai Andrea Kapellanen kontra emakumezkoetan, gizonezketako finala promesa mailakoa Iker Egiguren eta Ingeru Bernaola, Beñeta Pezetxe eta Unas Andaren kontra, eta nagusietan Jorge Fernandez eta Aratz Oliden, Unai Amiano eta Antxona Pezetxearen kontra. Bane, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Gozatu mararekin. Zai aukikoet. Eta pelotarako aukera duzunean, venga, pelotara. Eskerrik asko. Gu bekalderagoaz, protagonista mila.
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, 100% eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Oso ondo! Ondo! Hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Irabazletako bat, Arrazoliden, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. 11:04 galtzen, ematen zuen dena zegoela galduta, baina ez zegoen dena galduta. Bai, hasieran, sentsazioak etzian txarrak gu dominatze genuen, baina faiokoak guk ite genitun. Eta orduan pixkat desesperantia zen alde hortatik, baina bueno, gero buelta matia lortu deu eta oso gustu. Ondo dago guk izatea, ze galdu duena Jorge izan da gehiago, zuk oso partidu seguro jokatu duzu, baina ondo dago ala rekonozitzen. Bai, a ber. Bikote zeatik. Bai, azkenen bikote gara, bilo faiatze dugu. Eta nik bai azkenen 3 sake horiek bai hemen zabale kontatik bai, nire kargo hartzaitut nik nire burun. Eta azkenen, bilo faiatu dut. Ez nuen esatera Azpirozek lagundu dizuenik, baina gaur espero baino gehiago ere utxe egin du. Bai, nik uste asko kargatu deula eta erdi parte hortan pixkat notatu zaiola. Gukatea deun beste pelota oso motela zan, beha inkomodo jartzen eta bi pelotan alde pixkat zeon eta inkomodia hortatikan nik uste remontatzea lortu deula. Lehen finalerdi baten egona zinen hemen, finalerako aukerarik ez. Orain finala, Unai Amiano eta Antxona Pezetxearen kontra. Bai, beste partidu gor bat. Hemen, polita bai, finala ilusio handiakin etorriko geha, eta beste partidu gor bat, eta ber, ze gertatzen. Jorge, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko niri. A ber, Jorge. Bai. Bueno, Jorge, enhorabuena. Muchas gracias. ¿Quién iba a decir? Le comentaba a Oliden, 11-4 perdiendo, quedaba mucho partido. Sí, la verdad que yo tampoco me estaba encontrando y tal, lo veía lejos, pero poco a poco pues nos hemos ido poniendo un poco más. Hemos cambiado nuestra pelota que estábamos más cómodos nosotros con ella y bueno, pues la verdad que no me esperaba remontar este partido, pero bueno, las cosas son así. Has tenido de todo en el partido, aciertos, muchos, fallos también bastantes. Ha costado una regularidad en el partido. Sí, desde el principio no he empezado un poco frío yo creo y bueno, las sensaciones han ido de peor a mejor y bueno, aunque eso, algún fallito tonto y algún regalo que hace un poco, sabíamos que teníamos que hacer el partido duro porque los rivales sabíamos que no iban a perder nada y al final pues hemos conseguido dar con ellos, remontar y llegar a donde queríamos. Donosti queda lejos de Fuenmayor, pero merece la pena, ¿no? Bueno, sí, queda lejos, pero para estas cosas la verdad que casi que cerca, así que bien, contento por llegar a la final y nada, disfrutar. Bonita final contra Unai Amiano y Apezechea, Anchón. Sí, sabemos que, bueno, yo los tenía casi como favoritos, a los que les hemos ganado hoy ya les ganaron en grupos, así que nada es imposible, pero bueno, nada, jugar y a darlo todo, como siempre. Enhorabuena. Muchas gracias. Josu. Bueno, Josu Latxea, Gabon. Bai, Gabon. Pena. Bai, ez da, pena handia. Ilusio askorekin etorri gara partu honetan, eta bai, galdu eta pena handia. 11-4 irabazen. Ino asko faltatzen oraindik. Bai, ez da, resultado aldea marka horia alde ginak gaun, oso ongi hasi ga, baina sentsazioak etzen ez zobenak, egia esan serio eginen jogatzen, partido serio baien, baina nik uste marka horian klabia Fernandezenak atxak izan du dela, ez? Nik uste Fernandezenak atxengatik aurriatu gala marka horien, ez gu merituen gatik, eta bai, Oliden oso sendoa joa, eta Fernandez zuzentzen fan denean, marka horien notatu egin da. Eskerrik asko. Bale, zuri. Ea, Adrianek ez kontatzen egon. Adrian, Gabon. Gabon. Ze pena, Bai, ongi hasi gara, baina azkenean ezin dugu, ez dugu ondo jokatu eta ezin da horrela irabazi. Ez da partidu nahi izan, falloak zuenak, falloak besteenak, ez da partidu nahi izan, baina? Pena da, ongi aritu gara, orain arte, baina gaur bigarrena zatia akats gehiagin dugu eta ezin da horrela irabazi partidua. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Hauxe gure aldetik, onaino gaurko kontaketa, finalerdia gaur. Finalak datorren larun batean 11-etatik aurrera berriro gogoratuko ditugu. Emakumezkoetan Olatzarri Zabalaga eta Leire Galeano, Leire Garai eta Andrea Kapellanen kontra. Gero promesa mailakoan Iker Egiguren eta Ingeru Bernaola, Beñata Pezetxe eta Unas Landaren kontra, eta azkenik nagusitan orantxe garaipena lortu duten Josu Ulaezia eta Adrián Aspiroz, Unai Amiano eta Antxona Pezetxearen kontra. Eguraldiak iragarpen txarra dauka larun baterako, ean nolakoa daukagun, baina gomi izango gara. Finalak 11-etan, 11-ak 5 gutxitan, gure landalde guztiaren partez, eskerrik asko eta gabon.